Bueno, egunon, guztioi ordua ya pasatu. Buenos días a todos y a todas. Vamos a dar comienzo a las jornadas de hoy. En primer lugar, muchísimas gracias de todo corazón a todas las personas que se han acercado hasta aquí esta mañana. Gracias en especial a Andrés Urrutia, miembro de Euskaltzaindia, presidente concretamente, y a los y las ponentes de hoy. Muchísimas gracias por estar hoy aquí. Como bien decía, hoy organizamos estas jornadas desde la Fundación Sabino Arana en colaboración con Euskaltzaindia, y la frase que mejor define esta jornada o seminario que organizamos conjuntamente será justamente la pregunta que encontraréis en el encabezamiento del programa. ¿Avanzamos o retrocedemos? O lo que es lo mismo, ¿cómo lo miramos en cada momento, por ámbitos? Unas veces viendo una foto en color y otras una foto en blanco y negro. ¿Está recuperando fuerzas el euskera? ¿O es que se puede apreciar una pérdida evidente en la evolución del euskera? ¿En qué ámbitos está ganando y en cuáles se está perdiendo? Estamos intentando responder a esas preguntas. Ahí estamos en ese momento, en esa encrucijada. Ni retrocedemos ni avanzamos. En realidad estamos en una situación un tanto enquistada, quizá sin saber exactamente a dónde ir, pero no podemos decir que andemos a la deriva. En ese sentido, tomando como base la tesis publicada recientemente por Iñaki Yurrebaso de la mano del Gobierno vasco y Euskaltzaindia y presentada en la Feria de Ez, hartuta, egungo egoeraz jabetu eta euskararen bilakabidearen ertzak aletzen ahalegindu gara Iñakiren eta hainbat adituren eskutik. Eta horra jardunaldiaren bigarren izena Gako berrien bila. Aurkezpen labur hau egin ondoren ez nadin luzamenduan ibili eta ekin diezaiogun lanari, seguru bainago Yurrebasok bere tesian ateratako ondorioetatik eta atsedenaldiaren osteko mai inguru eta solasaletik emaintza mamintzu eta jakingarriak aterako ditugula guztion artean gaurko goiz honetan. Baina hasi baino lehenago, Andres, Euskaltzain buru jauna, zeurea da hitza. Mila esker, Mireia, egunon guztioi, eskerrik asko ona aurreratu zareten guztioi, eskerrik asko nola ez Sabino Arana Fundazioko arduradunei eta honetan ibili diren teknikariei, zuek eta Euskaltzaindiaren teknikari posible egin dozuelako, gu gamen gaur biltzea eta ja alako tradizio bat egitea honelako jardunaldiekin. Gabon aurreko tradizio honi eustea ere garrantzitsua da. Beraz, gero parte hartuko duzuen guztioi nola ez islari, mai inguruko partaide eta abar, bioakie nire eskerrak eta gaina biaki ez nire eskerrak eta gainera nire goresmenak honetan parte hartzearen eta gure gaurko egoeran, transizio egoera honetan gaudelako beste argibide batzuk ere ematearren. Aurrera ala atzera. Gako berrien bila. Nire ustez aurrera bai, atzera ez, seguru asko, horretan bat etorriko gara, baina aurrera ezin joan, atzean duguna nolabait nabarmendu gabe. Prozesu sozialetan, eta prozesu linguistikoak sozialak dira neurri handi batean, ez da izaten kontua argi-argia edo ilun-iluna, grisak ere badira, eta seguru asko gris esparru horretan bizi beharko dugu epe nik esango nuke luzea ez dakit, baina gutxienez urte batzuetan bai. Esan dudan bezalaxe atzera ez, eta hori esan gabe doa, baina atzera kargak ditugula, horiek detektatu egin behar dira, eta nik usteo detektatuta daudela, eta detekzio edo nolaiteko identifikazio prozesu horretatik ere aintzat hartu behar ditugula. Oraindik bizi ditugu aurre iritsi sozial asko euskararen kontrako direnak. Batzutan gure arteko banaketak eta norgehiagoko esango nuke soroak ez dakiteroak hor daude. Nire ustez instituzionalizazio maila ahula daukagu euskararen alorrean oraindik. Egoera demolinguistikoa, behin eta berriro esaten zaigu gogorra dela eta ez dela bat ere
aldekoa, nik esango nuke ez bakarrik hizkuntzaren ikuspegitik, gizartearen ikuspegitik ere gauzak aldatzen ari direla, eta guretzat urte luzetan, mendetan, familia izan baldin bada transmisio gunerik egokiena edo eragingarriena, gaur egunean familia bera aldatu egin dela. Eta familia horren barruan, esateateako nola funtzionatzen duen hizkuntzaren transmisioak, ez dakit, ondo sakondu izan dugun kontuan hartuta gaur egun bizi dugun familia eredua. Batzutan egia esan da irtenbide errazegiak, errezetak bilatzen ditugu, eta nik uste dut errezetatik aurrera joan behar dela. Atzera beraz ez, baina aurrera joateko panorama edo ikuspegia alde batetik gero eta esango nuke euskeraren eta euskal kulturaren alde bultzada soziala nabarmena da. Erabilera esparruak handiagoak, modernoagoak. Ofizialtasunaren ikuspegitik mentz batzuk, defizit batzuk ditugu, baina horretan ari gara. Behar bada insistitu inberko denuke, euskera bera balore bat dela, eta euskara berak balio bat duela. Eta horretan instituzionalizazioa sendotzea ondo etorriko litzateke gure kasuan. Gizartearen sektore eta pentsamolde guztiak edo bintzet desberdinak aintzat hartu beharra. Inposaketaren ikuspegitik zail samarra izango da aurrera egitea. Hizkuntza eskubideak praktikara eraman behar dira. Baina praktikara eraman behar dira eta aldarrikatze utzetik harago joan behar dela eta eguneroko praktikan txertatu. Eta horretan nik nire ustez pentsatzen dut pauso batzuk eman behar direla. Eta bukatzeko esango nuke, ez dakit modan dauen, baina hizkuntza plangintza egokia guztion artean edo gizarte zibiletik datorren aintzat hartuta egin beharko litzatekela. Hitz batez esateko, epe ertain eta behar bada luzeko, lehen esan dudan bezalaxe, prozesu soziolinguistiko baten aurrean gaudela, gurean ere. Nire ustez, euskararen minzorra dugu, eta minzorra espaldikoa. Eta botikak eta sendabelarrak, ez dakit ondo bilatu izan ditugun, ahaleginetan ari gara, eta gu bintzet, gure mailan, Sabino Arana Fundazioaren kasuan eta Euskaltzaindiaren kasuan, horretan ari gara. Behar bada batzutan asmatuko dugu, beste batzutan ez horren beste. Eta jakina horretan arituko gara, arituko zarete, gaur egunean ere, eta gaurko ekitaldia. Dudarik ez izan. Ez da azkena izango, minzorra harin pasatzekoa espaita. Baina, horren aurrean, gutxienez, botika bat badu Euskaltzaindiak. Eta zein da, ekin eta jarri. Mila esker. Egunon guztioi, niri tokatzen zait Iñaki Jurrebaso Biteriri aurkezpentxo bat egitea. Iñaki soziologoa da eta soziologo lanetan aritu da hainbat urtez. Donostiako udalean lehenengo, Astiker ikerketa soziologikoen enpresan ondoren eta bere kabuz gero. 2015-etik 2023-ra Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea izan da. Eta momentu honetan UEMako teknikaria da. Iñakik soziologiari lotutako hainbat lan egin ditu, baina niretzako egiatan Iñaki soziolinguista da. Soziolinguistika da gogoko duen lan eta ikerketa esparrua. Eta egia esan, azkenengo urteetan arlo horretan hainbat lan egin ditu. 2023an hizkuntza gutxituen jarraipena, ordezkapena eta indarberritzea neurtzeko demolinguistikazko tresna metodologikoak garatzen.
Euskal Herriko aplikazio praktikoa izenburua duen tesia aurkeztu zuen. 1500 horri dituen lan mardul, zorrotz eta argigarria da bere tesia. Hain zuzen ere, Euskaltzaindiak argitaratu duena, lehen Mireiak aipatu duen bezala, abenduaren 8an Durangoko azokan aurkeztu zen bi ale dituen liburu mardula. Aurrera ala atzera goaz, hau da jardunaldi honen izenburua. Galdera hori dago jardunaldi honen izenburuan. Galdera horri erantzuteko, Iñaki Jurrebasok esateko duena entzutea ezinbestekoa dela iruditzen zait. Besteak beste, azken urteotan euskararen egoera ulertzeko erabili diren argudioak birbentzatzera bultzatzen gaituelako. Eskerrik asko Iñaki gaur hona etortzegatik. Bueno, zutik ingo dut. Iepa, vale. Eskerrik asko Patxi, eta eskerrik asko Sabino Arana Fundazioai eta Euskaltzaindiai, aukera hau emategatik. Niretzat hori bada, zuen aurrean lanaren emaitzak aurkeztu alizatea. Arazoak izaten ditut, orain soinuakin, baina bestela denborarekin. Eta, ordu tardiko saioa prestatu dut. Berez, ondo, ez dakit, eduki hauek sakona, denbora gehiago beharko genukela, asmoa dugu urrengo hilabetetan gaur azalduko detena luzeago, lau ordu ingurutan sarean jartzeko, baina bintzatu gaur ordu eta erdiko saioan edo saiatuko gara edukiak azaltzen. Hori da egin nuen lanaren izenburua, tesi hori Patxi Juaristi eta Iñaki Martínez de Lunaren zuzendaritzapean egin nuen, eta gaur pixka bat horren inguruan arituko gara, gehien bat alde empirikoan zer eman duen. Orduan, hasteko tesia jakina soziolinguistikaren jakintza eremuaren barruan kokatzen da, eta hor barruan demolinguistikan. Demolinguistika da, hola labur esan da, hiztunek euren ezaugarri linguistikoen arabera sailkatu eta zenbatzen dituen disiplina. Eta hori egiten du, inkesta, zentzu eta neurketen bidez, ezta? Eta demolinguistika da, soziolinguistikaren barruan beste eremu batzuk baino mugatuagoa gauza askotarako, hiztunen intentzionalidadeak edo motivazioa landu nahi badira, ez da, seguraski disiplinarik egokiena, baina bai da disiplina nahiko egokia pixka bat ez dakit, egoeraren bizkarrezurra zein den azaltzeko, izan daiteke. Hori da nik uste dut demolinguistikari eskatu altzaiona eta pixka bat gaur hortik arituko gara. Esan nik egindako lanak izan duela berezitasun bat, eta berezitasun hori izan da ez dudala ikerketa propio bat egin. Zorionez, Euskal Herrian iturri demolinguistiko sendo eta aberatsak ditugu. Lana egin ondoren konturatu naiz hizkuntza gutxitu gehienetan, baina informazio askoz ugariagoa eta hobea daukagula. Eta, besteak beste ditugu hiru iturri hauek, ezta, zentzuak, EAN eta Nafarroan, iparraldean tamalez bertako zentzuetan ez da jasotzen hizkuntzari buruzko daturik. Nafarroan azkeneko edizioan ere egonda atzerako urrats bat, eta ez da etxeko erabilerari eta lehen hizkuntzari buruzko daturik jaso, baina orokorren hartuta hor ditugu zentzuak oso iturri garrantzitsua, eta Europako beste toki guztietan baino informazio gehiago biltzen da hemen zentzuetan. Hor daukagu altxor garrantzitsu bat. Hor ditugu inkesta soziolinguistikoak, segurazki informazio zabaltasunean iturri nagusia. Informazio izugarrizko aldagai pila bat elkarrekin gurutzatu eta landu daitekena. Eta gero azken idazkogu kale neurketak ematen digutena pixka bat aitortuaren eta errealaren arteko aldeaz gogoeta egiteko eta ikerketzeko aukera. Kale neurketetan izan ere, behatu egiten da, ez da zetzeio jendeari galdetzen, eta horrek ere ematen du oinarri garrantzitsu bat. Guztiarekin hor daukagu datu multzo handi bat, eta nire erana izan da
erakunde horietara guztietara joan, beraiei eskatu batetik datuak, datu gordinak, datu matrizeak, nolabait esateko, ez txostenak baizik eta azpian dauden milioika erregistro horiek guztiak, eskatu baita ere dagoen dokumentazio teknikoa eta hori guztia aztertzea, ezta? Jakina, eskerri beroenak 4 erakunde horiek. Bueno, egin dudan lanketa izan da beti Euskal Herri oso mailakoa ahal izan denean eta batzutan zensuak tartean zeudenetan hegoalde mailakoa, eta hori izan da egin dudan lanketa. Esan dela lehenengo alde empirikoan behintzat lehenengo hurbilpen bat, azterketa hau jakina egin beharko litzake lurraldeka, xehetu, egin beharra dago, generoa, klase soziala, mila aldagai burutzatu gara daude, da lehenengo ikuspegi orokor bat. Bueno, tesian orokorrean, edozein tesik galdera nagusi bati edo galdera multzo bati erantzun behar izaten dio, ezta? Hori izan da tesi baten helburua, eta ni aritu naiz 4 galderen bueltan. Lehenengo 2 galdera teoriko, lehenengoa, ze ardatzei erreparatu behar zaie hizkuntza gutxitu baten egoera soziala neurtzeko. Hizkuntza bat osasuntsu edo ahul dagoen jakiteko zerri erreparatu behar dugu, ze gai dira hemen klabeak. Eta galdera hori egin diot nolabait esateko teoria soziolinguistikoari. Zer esaten du teoria soziolinguistikoak horri buruz. Eta iritsi naiz 6-7 ardatzetako zerrenda batera. Hizkuntza gaitasuna, erabilera, ez dakiz zer. Bai? Lehenengo galdera hori. Hori argitutakoan, bigarren galdera batean saiatu, hau da bigarren galdera. Ze tresnen bidez gauzatu izan du ardatzoien inguruko informazio bilketa demolinguistikak. Bai? Hizkuntza gaitasuna hartzen dugu, nola aztertu da hizkuntza gaitasuna lehenengo Euskal Herrian. Zentzuetan eta inkesta soziolinguistikoan ze galdera sartu dira, nola galdetu zaie hiztunei horri buruz, eta ondoren galdera horiek nola landu dira tipologiak sortzeko. Hori, nola egin da, garai ezberdinetan, ze horrela aldaketa batzuk egon dira, hori aztertu du lehenengo, eta ondoren hori bera nola egin da hemendik kanpo. Katalunian, Galesen, Irlandan, toki ezberdinetan, pixka bat erreferentziak edo edukitzeko eta pixka bat irudimenari lan egiten laguntzeko, ezta. Hori izan da bigarren galdera. Eta behin hori erantzun da, 3. galdera izan da galdera metodologikoa eta nire lanean galdera nagusia. Nire tesiak berez izaera metodologiko bat duelako. Eta galdera hori, daukagun informazio handi hori ikusita, aipatu dugun datu base handi horiek ikusita, eta aurreko 2 puntuan ikusita, ze adierazle berri sortu daitezke, dagoen informaziotik abiatuta, hizkuntzaren egoerari buruz, argazki berriak edo egokituagoak egiteko. Eta horren emaitza izan dira, 127 adierazle sortu ditugu. Nire lanaren parte handiena hau izan da. Nik 8 urte pasa ditut hontan, eta 4 baino gehiago 3. galdera honekin pasatu dut. Hori pixka bat lanik handiena horrek eman di. Eta hori erantzun ondoren, 4. izan da galdera empirikoa. Adierazle horiek sortu eta datuz elikatu ondoren, zer esaten dute datuek euskararen egoerari buruz. Eta gaur honekin arituko gara. 4. horrekin, hortan luzatuko gara gehiago. Bueno, hasi aurretik esan, berez demolinguistikak duen izaeragatik eta daukagun denboragatik brotxalodi zarituko gerala, gai asko ikutuko ditugu, eta beti egongo litzake aukera gehiago nabardurak egiteko, salbuespenak aipatzeko, eta ez, gu arituko gara brotxalodiak. Zentzu dira pixka bat ezaugarri nagusiak, joera nagusiak, hortan arituko gara. Kontuan hasi hartu entzundakoan. Beti egongo dira salbuespenak, beti egongo dira. Bueno, orduan hasiko gara, bigarren zatiarekin, denborarik gehiena hontan egongo gara. Lehenengo galdera esaten genuen, ez da zeintzu dira ardaz nagusiak hizkuntzaren egoera nolakoa den neurtzeko, atera zitzaizkidan, beste bat ere bat zegoen, 6 ardaz hauek landu ditugu, ez da hizkuntz gaitasuna, erabilera eta abar, eta jungo gara banaka ikusten, zer esan dezakegun horiei buruz, horietan euskararen egoerari buruz. Eta lehenengo daukagu 3 bat, hizkuntza gaitasuna, erabilera eta atxikimendua, jarrerak, motivazioa, atxikimendua, alderdi subjektiboak,
soziolinguistikoan da hirukote trinko bat, oso egonkortuta dago horren arabera aztertzea, eta horrekin hasiko gara. Bueno, hizkuntza gaitasuna lerroburu batzuk emango ditugu, informazioa laburtuz, eta hemen ateratzen zaigun lerroburua da hizkuntza gaitasuna dela gure ahulgune garrantzitsu bat. Lehenengo hirukote hortan, ahulen daukagun alderdia hori dela. Badakigu ikuspegi hau datorrela pixkat orain arte uste izan degunaren kontra, nola baita izateko, eta pixka bat azalduko dizuet, zergatik aiatzen geran ondorio hortara. Hizkuntza gaitasuna aztertzeko bi irizpide eduki beharko genituzke argi, hau demolinguistikaz aruntzagoko soziolinguistikotik ekarrita, eta bi irizpide horiek dira batetik bi hizkuntza dauden komunitate batean hizkuntza gaitasuna aztertzerakoan bi hizkuntzetan dugun gaitasuna aztertu behar dela, ez dela aski euskerazko gaitasuna neurtzea gure kasuan, euskerazkoa eta gaztelaniazkoa, euskerazkoa eta frantsesezkoa hartu behar dugula kontuan, hori bat, eta bigarrena, hizkuntz gaitasuna ez dela errez ezkontzen banaketa dikotomikoekin. Txuri beltz, euskaldun erdaldun. Oso multzo mugatuak direla horiek, benetan dauden kolore ezberdinen gama jaso nahi baldin badegu. Errealitatea askoz ere antz gehiago dula, kontinun izaera daukaten aldagaiekin. Bai? Eta orduan, bi irizpide horiekin sortu dugu adierazle hau, ahozko hizkuntza gaitasunaren adierazlea, eta sailkapen hortan, sailkatu ditugu hiztunak 7 multzo hauetan. Sailkapen hau, pentsatzen eta askontzat ezaguna izango dela, garrantzitsua da ondo ulertzea, eta azkar azalduko dugu, muturretan ditugu elebakarrak, erdaldun elebakarrak eta euskaldun elebakarrak, hauek beraien hizkuntza ondo dakite, eta beste hizkuntza ez dute ulertu ere egiten. Bai? Erdirago etorrita ditugu erdaldun hartzaileak eta euskaldun hartzaileak, hauek beste hizkuntza ulertzen dute, baina ez dira hitz egiteko gai. Bai? Erdaldun hartzaileak eta euskaldun hartzaileak, eta azkenik ditugu elebidunak. Elebidunak era bi hizkuntzetan ondo edo nahiko ondo hitz egiteko gai geranak. Hitz egiteko gai geranak bi hizkuntzetan. Eta hoien barruan ere denak ez gera berdinak, eta daude erdal elebidunak, dira bi hizkuntzetan hitz egiten jakinarren gaztelaniaz errezago egiten dutenak, beste aldean ditugu euskal elebidunak, euskeraz errezago egiten dutenak, eta erdian ditugu nagusitasunik gabeko elebidunak. Hauek dira, hiztunak galtzen zaienean inkestan, eta ze hizkuntzatan hitz egiten duzu errezago, euskeraz edo gaztelaniaz, nik bietan berdin erantzuten dutenak. Orduan daukagu sailkapen hori. Nola gaude hontan? Gauden datu berrienak ekarrita, hau da hiztunen banaketa gaur egun Euskal Herrian. 16 urtetik gorako hiztunen banaketa. Ikusten dugu dagola banaketa oso lerratua muturrik erdaldunenera, 5-tik 3 hiztunek ez du euskera ulertu ere egiten, eta ikusten dugu beste muturra utxik dagoela. Nolabait, ez dakit, edozein egoera, elebitasun egoera parekide xamar imaginatzen hasita, banaketa posible asko egon daitezke. Demagun, hau honeainokoa dela, eta hemen daukagula beste multzo bat neurri berdintzukoa, edo ez, edo hiztundenak 3 kategoria hauetan banatzen direla, aukera asko egon daitezke. Banaketa hau ez. Egoera orekatu batetik oso urruti dago. Baten bat harrituko da, eta hau eta orain arte ikusi ditugun datuak, normalean gaia lantzerakoan zertan dago aldea. Beste alderen bat ere badago, baina alde nagusia da, orain arte informazioa hau lantzeko moduan euskaldun danak multzo bakarrean aurkeztu izan direla. Euskaldunak, 130. Eta horrek egia da, ematen duela sendotasun beste irudi bat. Baina nire iritziz, segurazki, komunikatu behar denean gure egoera segunetan hori, tankera hontako lanketak egokiak izan daitezke, zalantzari gabe, baina benetan gu jakin nahi degunean, abertzein da benetan gure hizkuntz gaitasunean daukagun zorua, banaketa hau, xeago hau, egokiagoa da. Ulertzeko zer daukagun esku artean, da zer dan pasatzen zegoen. Batzutan esaten dut, hau eramaten badegu futbol terminoetara,
grafiko hau ikusita, baten batek esan lezakela. Bueno, euskera erdera lehia gaitasunean dago bat eta biko aldean, ezta? Partidua, badakigu euskaldunak ez gerala nagusi, baina bat eta biko proportzioan dago, ezta? Datuak beste modu hontan begiratuta, esan dezakegu, bueno, hemen daude 2.200.000 hiztun erderaz errazago egiten dutenak, eta euskeraz errazago egiten dutenak dira 210.000. Aldea ja da bat eta 10 edo bat eta 11koa. Desberdina da. Eta are gehiago, baten betek esango du, bat eta 10 tipo hau esageratzen ari zaigu. Ezin du hainbesteko izan. Esan behar da, kuantitatiboki desoreka hori baino handiagoa dela. Zergatik? Bueno, kuantitatibo ez, kualitatiboki. Kuantitatiboki bi kopuru hauen arteko aldea da bat eta 10koa, bat eta 10 eta erdikoa, zehazki. Baina kualitatiboki bi multzo hauek oso ezberdinak dira. Hemengo hiztun gehienek ez dakite horko hizkuntza, eta hemengo hiztun ia denek dakite bestea. Orduan, guztiarekin hau da laburpena. Hizkuntza gaitasunaren zorua oso gura daukagu. Modu askotara irakurri daitezke datu hauek, ez? 10tik 7 ez dakite euskeraz, eta euskeraz dakitenen artean ere gehiago dira erderaz errazago egiten dutenak, euskeraz errazago da. Angulo ezberdinak ikusita, ondorioa hori da. Daukagun ahulgune funtsezko bat hori da. Eta honekin lotuta, eta ja gaitasunaren zatia bukatzeko, esan bilakaerari begiratzen badiogu, azkeneko 30 urtetan, hauek denak multzo bezala hartzen baditugu hazkunde bat izan da, denak dakit bezala, euskaldunen kopurua hazi egin da, 25 ingurutik 30%, eta da kopuru da hazkunde handi bat, garrantzitsua, eta garrantzirik kendu ezin zaiona inondik inora, hori argi. Baina era berean, hartuko bagenu adibidez multzo honen bilakaera, emaitza da azkeneko 30 urtetan ez dago aldaketarik, ez dela hazi. Eta hau lotzen da pixka bat ere, orokortuz, ez de datuekin azalduko, baina azkeneko 30 urteko bilakaeran ezaugarri bat bada, nolabait gure komunitatea, euskararen komunitatea irudikatzen badegu tipula bat bezala, geruza ezberdinak dituen tipula bat bezala, barnekalde trinkoago batekin eta geruza geroz eta periferikoagoekin, nolabait esateko, gure tipula hazi egin da, azkeneko 30 urtetan. Eta hori oso garrantzitsua da, eta oso ona da, hizkuntza gutxik esan aldezakete hori, da lorpen handi bat. Tipula hazi egin da, baina hazi da kanpoko geruzetatik. Eta barruko geruza, euskeraz errazago egiten duena, nagusiki euskeraz bizi dena, eta abar hori ez da hazi. Hori dago, hortxe. Vale? Bueno, eta, nertzat, gaur hortaz ere itzin behar denez, nik ez dut aurrera begirako gauza askorik esango, baina hontan bai esan behar dut, nik uste azkeneko, ez dakit, 50 urtetan edo gehiagotan, eukidegula oso argi multzo hau hasi hartzela, ez da, hiztunak pasara ditugula segmentu hontatik onera, euskaldun izatera, eta hori oso ondo dago, eta horrekin jarraitu behar dugu. Baina baita ere gure txipean sartu beharko genukela nagusitasunezko hiztunak sendotu behar ditugula, gehiago behar ditugula. Zergatik, besteak beste, gero ikutsiko dugun bezala, hau egirelako gero euskera gehien erabiltzen dutena. Erabilerarekin oso lotua dago, hauek erabiltzen dute, euskera askoz gehiago haue baino, ningu zalantzari gabe. Denak dira elebidunak, baina horrek asko markatzen. Bueno, aurrera. Erabilera. Erabileran daukagu beste edozein arlotan baino informazio gehiago, informazio oso ugaria eta aberatsa daukagu. Datu zehatzetan baino, saiatuko naiz aztertzen erabilera eta gaitasunaren arteko harremana nola gertatzen den. Daturen bat ematearren, kasualidadea biak bat datoz, kale erabileraren arabera, euskararen erabilera dago 13%. Hori da, erabileran euskarak eduki dezaken pisuaren adierazle argiena seguru. Eta inkesta soziolinguistikoaren arabera, nagusiki euskaraz bizi geran herritarrak ere hor nun bai dira.
eguneko kasualidadea biak bat datoz. Eguneko 13 inguru izan gaitezke, nagusiki euskeraz bizigeran herritarrak. Bai? Bueno, erabilera eta gaitasuna. Zer esaten digu teoriak erabilera eta gaitasunaren arteko harremanaz? Esaten digu harreman estua daukatela, bi alderdiak, eskutik joaten direla gehienetan, eta harreman hori dela aldebikoa. Erabilerak eragitzen du hizkuntza gaitasunean, nik ezin dut hizkuntza bat ikasi erabili gabe, erabili beharko dut pasiboki eta aktiboki, bestela jai daukat. Eta dakidan hizkuntza bat erabiltzen ez badut, iritsi gerozta galmingo dut gaitasuna, gerozta traketxagoa dituko naiz hizkuntza hortan, eta alderantziz dakidan hizkuntza bat asko erabiltzen badut, gerozta trebeagoa izango naiz, ezta? Hori da, harremanaren alde bat. Eta horregatik, esaten dugu, erabilera dela hizkuntza gaitasunaren motorra. Honekin lotuta, ez gera gaur hortan gehiagi sartuko, baina gaur egungo euskaldunen artean gehiago dira erdera gehiago erabiltzen duten euskaldunak, euskera gehiago erabiltzen dutenak, baina beraz, erabileraren praktika horrekin ari dira elikatzen lehen ikusi dugun hizkuntza gaitasunaren banaketa pobre hori. Hortik alare ez dugu jarraituko. Orduan, alde batetik hori, eta beste aldetik esaten zaigu hizkuntza gaitasuna dela erabileraren zorua. Komunitate batean dagoen hizkuntza gaitasunaren araberako banaketak moldatzen du ze hizkuntza erabili daitezken o ze hizkuntza erabiliko diren neurri oso handi batean. Eta hau gertatzen da bi zentzutan nagusiki. Batetik daukagu nahitaezkotasun eta aukeren egitura deitzen duguna. Adibide simpleenetik hasita bikote batean, ni bikotean bizi naiz, ni elebiduna izanik, nire bikotekideak euskera besterik ez badaki, euskera zein beharko dugu. Hor ez dago aukeratzeko aukerarik. Eta nire bikotekidea aldiz erdalduna baldin bada, erdera zein beharko dugu. Hor ez dugu eukiko aukerarako tarterik. Bakarrik aukeratu ahal izango dugu, biak elebidunak baldin bagera, ezta? Bueno, maila makro batean logika horrek ere funtzionatzen. Eta lehen ikusi dugun grafikoa berriro hartuta, zer da gertatzen dena? Gertatzen dena da, hauek, 2 milioi hiztun hauek beti ari direla erderaz, ez dakite, euskeraz, hoien jarduna erderaz da eguneko unean, brotxarodiak nahi gara, engoliak sarspraduzpenak egiteko moduan. 12.000 lagun ari direla beti euskeraz, ez dakitelako gazteleraz, edo frantsesez, eta gero gaude erdian 800.000 lagun bitan egin dezakegunak. Eta bitan egin dezakegunak nola aritzen gera? Bueno, aritzen gera hauekin ari geranean beti erderaz, zin dugu euskeraz jardun behaiekin, hauekin ari geranean beti euskeraz, eta gure artean gaudenean aukeran. Bai? Orduan, egoera hauek dena kontuan hartuta, kalkulatu dut, interakzioa kontuan hartuta, ontarako hartu inkesta soziolinguistikoan informazio oso aberatsa dago harreman hiztunen harreman sareari buruz, eta hori ustiatuta, iritsi naiz banaketa ontara, eta banaketa honek erakutsiko duke interakzio arruntetan zenbat egoeratan dago derrigorra da erderaz aritzea, zenbait egoeratan da derrigorra euskera zaritzea, eta zenbait egoeretan dago bat edo beste erabiltzeko aukera. Eta ateratzen zait, banaketa olako zehozer izan daitekela. Uneko 80 erderaz da nahita ez, hau da, erdaldunen jarduna, gehi elebidunak erdaldunekin gaudenean daukagun jarduna, 100 nahita ez euskeraz, eta 19 aukera. Eta hori horrela izanik, gaur egungo euskeraren erabilera maksimoa egongo litzake 20. Hori izango litzake, elebidunak gure artean gaudenean, beti euskera zingo bagenu, iritsiko gineke 20. Maksimo hori aldatzeko behar da, edo gaur egun euskaldunak ez diren sailak euskaldundu, edo euskaldunak gure gana gehiago bildu. Erdaldunekin harreman gutxiago dut. Bi modu horiek daude, paperaren gainean,
erabilera maksimoaren kopuru hori igotzeko. Bueno, hori horrela izanik, iturri beraren arabera, erabilera aitortua dago 1,7. Beraz, maksimo posibletik, desiente gertuago, minimo posibletik baino. Bueno, orduan dago, hau da lehenengo gaia. Naizta askotasun eta aukeren egitura horrek baldintzatzen duela asko ze erabilera den posible. Eta bigarrenik, ari ginean nola eragiten duen hizkuntza gaitasunak erabileran, daukagu erosotasunaren bulkada. Erosotasunaren bulkada da, joera daukagula errezen egiten dugun hizkuntza hori gehiago erabiltzea. Hor jartzen dugu pelotari bat, gotzon garatek zenak horrekin azaltzen zuelako fenomeno hau, ez? Esaten zuen, pelotariak, eskubia baldin bada, pelotariak alden guztitan eskubiz emango dio. Bere eskuena hori du. Eta ezkerrez emango dio bakarrik, beste aukerarik ez daukanean. Pelota txokora botatzen diotenean, orduan emango dio ezkerrez bestela. Eta esaten zuen, hizkuntzan logika horrek funtzionatzen du. Eta joaten bagara datuetara, inkesta soziolinguistikoetara, inkesta soziolinguistikora ikusiko dugu aldagai horrek indarra handia duela erabilera esplikatzerakoan. Normala da, ez? Nik bi esku dauzkat, nik egoera komunikatiboko batean nahi den norbait konbentzitu, nahi den norbait liluratu, nahi den norbait iraindu, ez dakit zer nahi duen egoera bakoitzean, baina bi tresna baditut, eta batean eraginkorra bada naiz, zentzua du, badu logika bat, horretan gehiago aritzeak, ezta? Bueno, orduan hori kontuan hartuta, printzipio hori, ez, eta baloratzerakoan euskera asko erabiltzen den, edo gutxi erabiltzen den hori ere kontuan hartu da, jakina. Hori kontuan hartuta egin dugu kalkulo bat. Deitu diogu erabilera erosoaren erreferentzia, eta erabilera erosoaren erreferentziak zer egiten du? Kalkulatzen du. Zein izango litzake euskeraren erabilera, baldin eta egoera hauek noski erderaz gertatuko balira, egoera hauek euskera eta egoera hauek euskeraz, eta azkenik elebidunak elkarrekin gaudeneko egoera hauetan, hiztun bakoitzak erabiliko balu beti, salbuespenik gabe, erosoen zaion hizkuntza. Euskal elebidunak beti euskera zaituko balira, eta erdal elebidunak beti erdera zaituko balira. Hipotesi horrenpean erabilera egongo litzake 9%. Eta iturri beraren arabera dago 17. Hau da, laburtuz, lerroburua, asko erabiltzen da euskera dagoen gaitasunaren zorurako. Daukagun erren nagusia da gaitasuna hau daukagula. Daukagu zoru oso ahula. Zoru hori kontuan hartuta, dagoen erabilera maila oso egokia da. Gurean gertatzen dena da, eta askotan naturaltzat jotzen dugu, zeinik ez du ezagutzen, ez da? Zenbait hiztun erderaz errezago egin arren, euskeraz jotazu haitzen dienak. Holako mordoska ditugu, milaka batzuk, ez da? Horiek dira niretzako gure heroirik handienak. Beti ezkerreko eskuaz bizitzen. Errez izaten da. Bai? Eta agian horiek ez dira erlatiboki ez dira inbeste, baina bai dira asko, erderaz errazagoa egin arren bere jardunaren parte bat euskeraz egiten dutenak. Bereziki, seme-alabekin daudenean adibidez. Ezta? Asko. Ez dakit hori benetan baloratu izan dugun guk komunitate bezala horrek adierazten duena. Bai? Hori da gure indargune garrantzitsu bat. Aurrera. Bueno, hirukotearekin bukatzeko atxikimenduaren gaia, lerroburua hortxe. Hau da gure indargune nagusia. Hori esateko dudan argumentu nagusia da, lehen esandakoari tiraka. Erabilera erosoa dena baino gehiago erabiltzen bada hizkuntza bat, da motivazio aldetik indartsu dagoela. Badagoela nahi bat, gogo bat, hiztunen zaila handi batek behintzat daudela gogo hori, hizkuntza horrekin aurrera egiteko, eta hori izan da gure gutxienez azkeneko 50 urte hauetan gure indargune nagusia. Bestalde, gaia berariaz aztertu izan denean, bai inkestetan eta bai modu kualitatiboagoan hori ondorio argi bada. Euskaldunak atxikimendu handia du hizkuntzarekin. Bueno, berriro ere, brotxalodiarekin ari dira, hemen
gauza asko egongo lirateke, dena ez da zoragarria alderdi honetan, baina argazki orokorrean, ez, pixka bat hori da gure helburua orain, ez da krokiz orokor bat egitea edo, hau izango litzateke gure indargune nagusia lehenengo hirukote hortan. Bueno, orain artekoak laburtuz, pixka bat gatoz ikuspegi batetik, edo, bueno, egonda nahiko orokortua euskal soziolinguistikan ikuspegi bat, esaten ziguna, hizkuntza gaitasunean indartsu gaude, hori da gure indargune nagusia. Erabileran ahulago gaude. Hori zertan justifikatzen zen, neurri handi batean kulpa guk daukagu demolinguistikan ibiltzen geanak, zerren zen, ezagutza, 30% daki euskara erabiltzen eta erabile 13%. Jo, erabilera dago hau, ez da. Claro, baina oinarritzen zen irakurketa segurazki ez oso zuzenean, ez hori gertatzen da hizkuntza guztietan. Gaztelania hegoaldean ezagutzen du 95% eta erabilera dago 95%. Baita ere daukate koska hori. Bueno, hau zen ikuspegia, ez da. Eta hau azaltzeko euskal soziolinguistikaren barruan batzuk, ez guztiek, baina ja jotzen zuten alderdi motivazionaletara. Eta hizkuntza gaitasuna fuerte dago erabilera ahul, eta horren arrazoia da hiztunak ez duela benetako atxikimendurik hizkuntzarekin. Jendeak korrika datorrenean hor juten dira atzetik korrika eta pegatina jarri ere bai, baina benetako atxikimendurik ez dago. Irakurketa hori desentetan egin izan. Bueno, guri gauzak justu alderantziz atean zizkigu. Daukagu hizkuntza gaitasunaren aldetik zoru oso ahula, dagoen ahultasun hortarako dagoen erabilera maila txukuna da, eta hori posible da badagoelako bizinaia handi bat euskaldunen eta euskal herritarren sektore zabaletan. Eta hori da gure indargune nagusia. Bueno, azaldu be pixka bat zergatik ateratzen zaidan nola, azken balorazio bezala bai esan gure benetako distribuzioa hau izango balitz, heriotza seguru izango genukela. Zergatik diot hori, komunitate batean dagoen hizkuntza gaitasunerako erabilera horren azpitik baldin badago, horrek denborarekin zekarriko du hizkuntza gaitasunak ere bera egitea. Erabiltzez bada hizkuntza gaitasunean ahultzen joango bera. Eta horrek erabilera bera eta denborarekin hemen etzeon irten biderik. Eskema honek badauka lehenengo une bat depresio aldi txiki bat ikusten dugunean ostras gaitasunean ez gaude ederki. Dauka xok egoera bat, eta hori pasatu egin behar da, baina bestela komunitate bezala hobeto gaude distribuzioa edukita, hau edukita baino. Honek aukera ematen du aurrera egiteko. Aurrera, ez dakit nola nahi denboraz. Bueno, bigarren ditugu prozesuak. Hauek dira 3 ardatz nagusiak, eta gero daude hizkuntza gutxitua indartzera edo ahultzera eraman dezaketen prozesu nagusiak. Eta prozesu horietan landu ditut bi, hizkuntza bilakaera eta transmisioa edo sozializazioa, orain ikusiko ditugu, baina lehenago aipatu behar da beste bat, nik tesian landu ez dudana, baina funtsezkoa dena ere. Aldaketa demografikoarena. Komunitate batean gertatzen diren jaiotzak, kontuan hartuta jaiotzen diren ume horiek gure kasuan etxe euskaldunetan edo etxe erraldunetan jaiotzen diren, zonalde euskaldunago edo erraldunagoetan jaiotzen diren eta gertatzen diren heriotzak, eragina dute jakina komunitate horren osaeran eta horrek hizkuntza egoeran ondorioa ditu. Eta berdin, migrazio mugimenduekin. Migrazio mugimendu guztiek dauzkate ondorio argiak, gurean adibidez, geroz eta datuek esaten dute, geroz eta gehiago direla gure bertatik kanpora jotzen duten herritarrak, gazteak, horietako euskaldunak, ezta? Denak ezautzen ditugu, Madrilen, Bruselan edo Singapurren bizi diran joera bezala, indartzen ari den joera bada, eta horrek komunitatea ahuldu egiten du. Beste konsiderazioetan sartu gabe. Alderantziz, etortzen diren fluxuak gehien bat kontuan hartuta fluxu horien tipologia linguistikoa zein den, etortzen diren artean salbuespena dira
euskaldunak badira batzuk, ateratzen dira, baina gehienak dira edo gaztelerazko hiztunak, edo beste hizkuntza batzutakoak, eta iparraldearen kasuan, ia gehienak frantses hiztunak, eta gainera Frantziko herritarrak, ez da. Horre guztiak, jakina, eragin argia du hiztun multzoaren osaeran eta hizkuntzegoeran. Ondorio argia ditu. Eta berdin, migrazio mugimenduan ere barne fluxuak. Eta geroz eta gehiago mugitzen gera jaiotokitik bizitokira, eta horrek ere eragina du, eta orokorrean gehiago egiten du kaltera mesedera baino, fluxu guzti horiek. Orduan, daukagu atal oso garrantzitsua, baina nik landuko ez dudana, bakarrik aipatu egiten. Eta nik landu ditut beste bi prozesu. Lehenengo hizkuntza bilakaera, hau izango da segurazki askorentzat ez ezagunena. Hizkuntza bilakaerak ze aztertzen du? Hizkuntza bilakaeran aztertzen da hizkuntzarekin lotutako ezaugarri sozialak ez dira finkoak. Nik egin dezaket bizi naiteke gaur euskeraz, eta hemendik 10 urtetara ez, adibidez, ezta? Aldakorra da. Orduan, hizkuntza bilakaerak hori aztertzen du, ezta? Hiztunen bizitzetan dauden aldaketak, linguistiko. Eta demolinguistikaren barruan hori nola aztertzen da? Nagusik aztertzen da, konparatuz aur txikiak, aur jaioberriak edo lehenengo 3 urtetan aurra gineneko garaian eduki genduen hizkuntz egoera gaur egungoarekin. Hau asko lantzen dute Quebecen da Kanadan eta eza. Orduan, hauek darabilten logika oso argia da, eta onera ekarrita izango litzake horrelako zehazer. Nik herri batean, baldin baditut 1000 hiztun lehen hizkuntza euskera izan zutenak, adibidez, ezta? Eta herri hortan bertan, gaur egun etxean euskeraz bizi direnak, baldin badira 1500, horrek esan nahi du, komunitate hori ari dela handitzen, ari dela indartzen, ari dela sendotzen. Eta aldiz, lehen hizkuntza euskera zutenak 1000 baziran eta gaur egun erabiltzen dutenak etxean 500 badira, horrek esan nahi du, komunitate hori ari dela uzkurtzen. Kanadarriek eta adierazle honetatik, bi alderdi horien arteko konparaziotik zuzenean ateratzen dute hizkuntzaren bizindarraren adierazlea. Ematen diote garrantzi erabakigarria alderdian. Eta puntu honetan ez gaude oso ondo. Gurean, orain ja lerrogu sartuta, gurean indartsuagoa da erdalduntzea euskalduntzea baino. Orain esanduko dugu pixka bat zergatik. Hau azaltzeko, imaginatuko dugu hemen dauzkatela zaku handi batean lehen hizkuntza euskera izan zuten hiztuna. 100.000 hiztun hemen dauzkat. Eta hemen beste zaku batean ditut lehen hizkuntza gaztelania edo frantsesa izan zuten hiztunak. Beste zaku handiago da. Eta azten bagera galderak egiten ikusiko dugu. Lehen hizkuntza euskera izan zuten hauek ikasi aldute beste hizkuntza? Bai, ia denek bai. Hango multzokoek ikasi aldute euskera. Batzuk bai, baina gehienak ez. Lehenengoa. Bigarrena, hemengoen artean, 6%, inkesta soziolinguistikoko datuen arabera, galdu du euskeraz ondo edo nahiko ondo hitz egiteko gaitasuna. 6%. Kopuru txikia da handia, hori baloratzeko modukoa da, 6%. Han ez dago horrelako galerarik, inok ez du gaztelania edo frantsesa hitz egiten gure testu inguruan, ez da. Eta 3. datua, eta niri deigarriena egin zitzaidana, da nagusitasuna lehen hizkuntza euskera izan duten hiztunen 53%ak, erdiak baino gehiago, galdu du bidean euskerazko nagusitasuna. Euskerazko nagusitasuna zer da? Euskera zerrezago egitea. Etxe euskaldunetan jaio ziren, pentsatzeko da, ume horiek 3 urte zutenean, euskera besterik ez dutela jakingo, edo euskera zerrezago ingo zutela erderaz baino. Erdiek, galtzen dute bidean nagusitasun hori. Beste multzoan dago neurri hortako ibilbiderik, badaude batzuk, etxe erdaldunetan jaio eta gaur egun erdera ez dutenak hizkuntza nagusi, errezen egiten duten hizkuntza, baina dira 2%. Hau da, laburtuta,
denetatik brotxaledearekin nahi gara, denetatik dago, badaude hiztunak hemen hasi eta beste puntaraino joan direnak, hizkuntza azteraino, eta badaude batzuk hemen gelditu direnak, ez dutenak ikasi ondo gaztelaniaz egiten, gutxiren batzuk badaude. Baina bataz beste mugimendua egonda, eta bataz beste egonda mugimendu handia. Bai? Gehienak nagusitasuna galtzeraino. Bai? Eta beste aldean berriz, egonda ere mugimendua, baina askoz ere ahulagoa. Bai? Erabilera datuekin ondorio berdinera iritsiko ginake, ez naiz errepikatuko. Askoz gehiago dira, gaur egun lehen hizkuntza euskera izan eta etxean erderaz aritzen direnak, lehen hizkuntza erdera izan eta etxean euskeraz aritzen direnak baino. Bai? Hori da besteak beste, euskaldun horiek erdodunekin bizi direlako, ez dauka bestelako esplikazio zerarik. Baina kontua da, badaukagula olako higadura handi bat. Bizialdiak higatzen gaituela. Ideia orokor bezala. Bueno, hau zergatik da? Hemen dago lehenengo erantzun zuzena, honi hau sortzaio, lehen ikusi dugun egitura demolinguistikoa ditu dezakegu, hizkuntza banaketaren araberako, hizkuntza gaitasunen araberako banaketa horri. Proportzioak horiek izan da, normala da gertatzea. Eta lotua dago baita ere, aurrerago ikusiko dugun beste gai batekin, dala lurralde nagusitasunarena. Eta da, euskal herritar gehienak bizi direla erdera oso nagusi den eremuetan. Eta horrek tiratzen du horren alde ez da. Hau guztia irudikatuz, bueno, eskilara mekanikoen metafora erabiltzen dut, bere garaian zalantza izanun, adibide bezala jarri errekan, korronteren kontra igeri egitea, edo jarri eskilara mekanikoena, eta bueno, hau hartu nun, azkenean kontua da, euskaldun gehienak bizi direla testuinguruetan, nun euskaldun bizi nahi izatea, den kontrako norabidean datorren eskilara mekaniko batean gora egiten saiatzea bezala. Posible da igotzea? Bai, baina ez da erraxa. Ez da erraxa, nekagarria da, eta despistatzen bazera, atzera kasoaz. Oda, zuk euskaldun bizi nahi duzu, baina testuinguruak etengabe eramaten zaitu zera. Eta hori da lehenik eta behin egitura demolinguistikoaren ondorio zuzena, eta hori horrela izango da hurrengo hamarkadetan. Ez degulako gauzak zoragarri joan da ere, ez ginak zera. Daukagun minorizazio maila handia da, eta hortik ateratzeko, bueno. Eta horrela izanik bestalde botere egitura ugarik elikatzen dute egoera. Azkenean, gaztelania frantsesa ezinbestekoak dira, gurean bizitzeko oso zaila da, hegoaldean gaztelania jakin gabe bizitzea, oso zaila da. Euskera jakin gabe bizi daiteke. Orduan, horrek denak eragiten du, hori, hemengo mugimenduak askoz ere handiagoak izatea, handiko nuntzakoa baina. Bueno, nik uste garrantzitsua dela hontazo hartzea, zera, orain arte gai hau nire ustez ez da behar bezala landu gurean, eta, karo, honek perspektiba aldatzen du. Lehenengo ekartzen du kontziente izatea berezko joera, galeraren joera dela, hau da. Ekuaziotik entzen badegu administraziotik euskararen alde egiten den lana, alor sozialetik euskararen alde egiten den lana, eta hiztun partikularrok daukagun jarrera, euskararen aldeko jarrera, hiru elementu horiek ekuaziotik entzen baditugu, naturala da kalera jatea. Hori argi edukitzea funtsezkoa da. Eta berdin, garrantzitsua da baloratzeko besteak beste bilakaerak. Nei herri batean baino gehiagotan gertatu zait, joan da, bertako euskaltzaleek esatea gure herrian, erabilera duela 20 urte zegoen, asmatzen nahi naiz, 20ean, eta gaur egun, gaude 20ean, eta behira zenbait lan egin dugun, lan pila bat egin dugun, eta gure ustez gaina ondo aritu bera, baina ez du ezertako balio izan, gure lanak. Ez du ezertako balio izan, gaude? Nola ez du ezertako balio izan? Hau kontuan hartuta, gertatzen dela, naturala,
zuek ez zinaten egon behar, zuek egon behar zinaten hemen, ez dakit nun. Berezko joera, ja, daukagun minorizazio mailarekin hori da. Orduan, besteak beste, bueno, eta hau berdin, maila makro batean, azkeneko, ez dakit, 20 urtetako datuak eta behiratzerakoan, bueno, eustea lorpen bada. Gure egoeran egon da, ja, eustea lorpen bada. Datuetan eustea lorpen bada. Nahikoa da? Ez da nahikoa. Hortik atera gara daukagu, bestela jarraituko dugu egoera honetan, ez dakit nuiz arte, ez da. Baina, garrantzitsua da hori kontuan hartzea. Bueno, eta azken oharra, fenomeno hau da Euskal Herrian orokorrean gertatzen dena, baino ez lurralde guztietan. Arnasguneetan ez da gertatzen. Horregatik besteak beste dira garrantzitsuak arnasgunean. Gero arituko gara hortaz. Bueno, eta prozesuetan azkena ikusiko duguna, transmisioa, sozializazioa, hizkuntza bilakaeran aztertzen da nola pasatzen dugun hizkuntza gure belaunalditik hizkuntza bilakaeran aztertzen da nola ze aldaketa linguistiko izan ditugun bizitzan zehar, erdaldundu gera, euskaldundu gera, ez da? Eta transmisio sozializazioan aztertzen da nola pasatzen dugu hizkuntza hurrengo belaunaldiari. Eta, bueno, prozesu hau klabea da, hizkuntzak aurrera egiteko, hau da, funtsezko prozesuetako bat. Eta honi buruz izenburuarekin hasiko gara ere, hau da gure indargune nagusi bat. Holako beti ari gera brotxaloideakin, salbuespenak, ñabardurak, baino prozesu honek ondo funtzionatu du azkeneko 30 urtetan gutxienez, datuak horkoak ditugu. Batek esango du, etxe gehienetan erdera saltzaile bat transmititzen umei, bai, horrela da, euskera jaso duten umeak, azkeneko datuak, hegoaldekoak kasu honetan 17 dira, euskera nagusiki jaso dutenak kopuru, ez oso handia. Baina kopuru hori handiagoa da euskerak beste esparruetan dituen kopuruak baino, eta batez ere belaunalditik belaunaldira dago aurrera pauso bat. Hau da, gaur egungo gurasoak ari dira euskera gehiago transmititzen beraiek jaso zutena baino. Beraiek etxean jaso zuten baino euskera gehiago transmititzen ari dira gurasoak. Eta hori ez da tontokeri bat. Hori fenomeno garrantzitsua da. Gai hau herrietan eta hitzaldietan lantzen dutenean, batzutan adibidea jartzen dut, eta imaginatu, orain hor sartzen dela, gaurko egoaren ez du zentzurik, baina etortzen da ume bat, 10 urtekoa, eta etortzen zait, eta esaten dit, oye, papá, dame las llaves del coche, que quiero coger el balón. Hori gertatuko bazan, imaginatu herri batean gaudela, badakit zuek hori gertatuko baliz, nitaz ez duten irudia aldatuko litzakela, hola, kolpekin. Eta badakit ere, gero etxera joan eta galdetzen badizuete, zemuz egon da honen saioa, lehenengoa ez bada, bigarren datua hori emango zenioten. Semearekin erderaz. Eta zergatik deituko zizuen hainbeste horrek atentzioa, hori gurean ja ez delako gertatzen. Oso asumitua daukagulako umeekin euskera zaitu da gara. Eta denak aitzen gara, brotxaloiak eginiz. Bai? Eta hori ez da inarrunta. Munduan zehar hizkuntza gutxituetan eta ere hori ez da inarrunta. Hori da gure komunitatearen lorpen handi bat. Bai? Bueno. Bai, gurean transmisioa eta sozializazioa kontuan hartu behar da, orduan familiak orokorrean euskeraren alde eragin duela, euskalduntzaren alde eragin duela prozesu horrek modu ohargarrian, hori indartu dela eskolarekin, gutxinez EAen Nafarroko iparraldean, oso modu handian, zeaz nurtzerik zortzaion bati edo besteri, baina argia da brotxalodiarekin arituz ze ekarpen egin dion hezkuntzak euskalduntzeari, eta aldiz kontrara edo dauzkagu batetik kaleko giroa, gero ikusiko dugun bezala aur gehienak hazten ditugu ingurune oso erdaldunetan, eta horrek eragiten du oso modu argian ume horien erdalduntzaren alde, eta bestetik aurka daukagu ere komunikazio, pantalla, sare sozial, mundu guzti hori, mundu azkor hori, hor daukagu
hutsune handi bat. Hala eta guztiz, guztia lapikoan sartuta, hontan daukagun saldoa ona da. Oindala gutxi argitaratu dira, ikusiko zenuten, Galiziako datu soziolinguistikoak, 2023 urtekoak, nahiko datu kezkagarriak, atzera egin du azkeneko 5 urtetan Galizierak, eta hango datuen artean badago bat, ez dakit behiratuko zenuten, Galizian hizkuntzari buruzko datu denak, dauden datuak kontuan aztertzen baditugu adinaren arabera, ze aurkituko dugu, gehien egiten dutenak eta gehien dakitenak direla zaharrak, ondoren helduak, ondoren gazteak eta ondoren haurrak. Hau daukate. Eta hau da hizkuntza gutxituen argazki tipikoa. Ez Galizian bakarrik. Eta hau zen gure egoera 1991 urtean zentsuak lehen aldiz EAN egin zirenean, honen antzekoa zen. Ezein besteko pendientearekin horrek exageratu egin dut, baina hau da banaketa tipikoa. Eta gaur egun gurean banaketa da justu aurkakoa. Bai gaitasunean da bai erabileran, borratxa lodiarekin nahi naiz, baina hau da, eta hau da izugarrizko lorpena. Gauza arraro bat, hizkuntza gutxituetan, eta pixka bat, gure makinariaren parte honek egoki funtzionatu duela adierazten duena. Beti no dugu etzeko gauzak, argazki orokorrean, krokiz orokorrean, hori da beste aldean. Eta orduan, horrekin bukatzen dugu prozesuera. Prozesuekin dena batera ikusita, azkeneko 30 urtetan eduki dugu transmisioaren bidez aurreratzen gendun, eta hizkuntza bilakaeran biziaren higadurarekin galdu. Eta ulertzen da pixka bat logika. Transmisioarekin irabazten genuenaren parte handi bat galtzen gendun hizkuntza bilakaerarekin. Eta horrek ekarri du, bilakaera bat adierazle askotan ez oso handia, segurazki, ezta? Eta gero, ekuazioan sartzen badegu, Google handu ez dugun 3. alderdi hori, orain aldaketa demografikoekin, orain arte egon den nolabaiteko oreka hori, segurazki aldaketak gertatzen ari dira, ezta? Bale, prozesuak. Eta azkeneko atalera joko dugu, lurralde nagusitasuna. Eskema hau jarriko dugu, hizkuntzari buruzko adierazle batzuk sailkatu daitezke kontinuum honetan, ezta? Modu argian erabilera. Zera, gaztelaniaren erabilera Burgosen. Ez da neurketarik egingo, seguruna, baina hemen nun bai ibiliko da, ezta? Erabateko nagusitasunetik gertu. Erabateko nagusitasuna lurralde batean duen hizkuntza batek, erabilera edukiko du hemendik. Hizkuntza heriotza egoera bat, latinaren erabilera gaur egun Bizkaian, hemen egongo da, ezta? Ez da hizkuntza bizi bat, zerotik gertu. Eta elebitasun parekide batek emango edukiko luke, nolabait, bi hizkuntzetan 150%-aren inguruko balioak emango dizkiguke. Deno dakigu Euskal Herria denetariko errealitateak ditugula, eta hemen jarri ditut hegoaldeko adibide batzuk. Iparraldean ez dago horrelako lanketarik egiterik etxeko erabilerarekin behintzen. Orduan, alderdi hau lantzeko egiten duguna da 0-tik 100-erako erabilera hori multzokatzen dugu 20-kako taldetan. 0-20, 20-40, 40-60, 60-70, eta abar. Eta multzo bakoitzari ematen diogu izen bat. Laburtuz, hauek dira arnazguneak dira erabilera 160 gora duten udalerriak. Arnazgunen barruan bi kategoria, eta hauek ditugu erdera nagusi duten udalerriak. Eta bien barruan erderaren nagusitasun handiko udalerriak eta erderaren nagusitasun ez erabateko udalerriak. Hor daude adibidea. Eta gero dauzkagu udalerri batzuk daudenak nagusitasun argiri gabeko egoera batean. Herriak bi hizkuntzen erabilera nahiko parekoa. Bermeo, Zarauz, Tolosa, Bermeo, eta... Orduan, eskema hau, eskema honekin lan egingo. Orduan, hau landuta, ikusten lehenengo, hemengo ditu 2 edo 3 ideia nagusi, lehenengo honakoa.
taldeak horrela eginda, horrela, udalerriak horrela multzokatuta, dinamika soziolinguistiko ikaragarri ezberdinak ditugula multzo batzuetan eta besteetan. Dira, ekosistema ezberdinak. Eta hala nola naturan Afrikako sabanak, jirafak eta lehoiak sortzen dituen eta iparpoloak fokak, bai? Ekosistema soziolinguistiko bakoitzak du bere hiztun mota eta du bere prozeso soziolinguistiko tipikoa, nola baita esateko. Hau da, joaten bagera ona, jakina, arnasgunetan, hiztun gehienak euskaldunak dira, baina ez hori bakarrik. Hiztun gehienak dira euskerazko nagusitasunezko hiztunak, euskaraz errazago egiten dutela. Eta joaten bagera beste muturrera, erderaren nagusitasuna handiko udalerrietara, hor daukagu batetik euskaldunak minorian daudela, gutxiengoa dira, eta euskaldunen barruan ere gehienek erderaz egiten dute errazago euskaraz baino. Hiztun motaia da oso ezberdinak. Erabilerarekin batera hori aldatzen da. Eta aldatzen da argi ikusi ditugun bi prozesuak. Transmisioari dagokionez, herri hauetan transmisioa nahiko modu betean ematen da, arazorik gabe eta modu naturalean. Herri hauetan ez da ibili behar izaten umeen atzetik, aizue euskeraz esanez. Berez, testuinguruak hortara bultzatzen ditu. Eta herriren batean hasi behar izaten denean umeen atzetik hori esaten esan nahi du herria aldatzen da. Hori da, horren sintoma. Eta herri hauetan berriz, ume bat euskaldun aztea, euskeraz gehiago egingo duena eta euskeraz errazago egingo duena, benetan zaila da. Benetan zaila da, ni errazilen bizi naiz, etorri zan mutil bat Ukrainiatik, oin dela, etorri diren aldi honetan, eta ere euskeraz orain zoragarri egiten du, eta euskeraz bizi. Ume hori bera, jun izan balitz, Bilbora etorri izan balitz, seguru egoera oso ezberdina zen. Hau da, testu inguruak baldintzatzen ditu prozesuak, ikasketa prozesuak, transmisio prozesuak, eta orduan, hizkuntzaren baten egoera neurtzerakoan, funtsezkoa da jakitea zenbait eremu ditugu olakoan eta zenbait eremu ditugun olakoan. Azken batean asko laburtuz, hauek dira inguruneak naturalki euskera indartzera daramatenak, euskera indartzen laguntzen dutenak berez, eta hauek dira eremuak nun berezko dinamikaren aurkakoa. Bueno, orduan lehenengo ideia hori. Hori horrela izanik, zein da banaketa? Nun bizi dira gaur egun euskal herritarrak? Kaleko erabileraren datuen arabera, zentzuen arabera okerragoak dira, pixka bat okerragoa da banaketa, hau ekarri dugu. Grafikoa ulertzeko, honek 0,2 honek zesan nahi du. Euskera kalean 80%tik gora erabiltzen den herrietan, bizi da, biztanleen 0,2. Eta beste 1,2 bizi da herrietan, nun erabilera dagoen 80% eta 80% bitartean, eta orduan, bueno, sintesi ikuspegi batean, 3tik 2 bizi dira erderaren nagusitasun muturreko egoeran, hor sartzen dira, Iruña, Gasteiz, Bilbo, besteak beste, Nafarro eta Arabako zatirik handienak, eta 2tik 3 hor. Eta laburtzera joz, arnasgunetan, euskera nagusi den eremuetan, bizi dira 4, 5, turriaren arena, holako arena. Eta 10tik 9, erdera nagusi den eremuetan. Bueno, hau lehengo ideiarekin lotuta, gure egoera hola laburtu daiteke, ezta? 5% bizi dira eremuetan nun euskeraz bizitzea edo euskeraz ikasi nahi izatea da eskilara mekanikoak behar duten bezala dijoazten tokietan bizitzea, ezta? Egoera hortan daude, herritarren parte hori, 4,4%, eta aldiz, testu inguruetan nun eskilera kontrara datorren eta gora egitea alegin handi baden, bizi dira 10tik 9. Erdian daude beste 6 bat bizi direnak testu ingurutan nun euskera eta erderaren nagusitasuna parekoa den, beraz barruko joera horiek ez diren hain nabarmenak printzipioz. Bueno. Beste ideia bat honi
jarraituta. Orain arte, azterketa unitatea izan da hiztuna edo herritarra, hau da lehen ikusitako grafiko bera, baina multzoak handiago jarrita. Ez dizuet esan, gero aurkezpen hau bidaliko zeizu, nahi baldin baduzu. Bueno, hau da herritarren banaketa ere horietan, ezta? Laburtuta, lehen 10 kategoria genitu, hemen 5. Orain galdera da, baina herritarren banaketa hori da, baina euskera erreala egiten dena nun bizi da. A ber, nola azalduko dudan hau. Eske, metodologikoki azaldu gara pixka luze emango dit. Demagun, euskeraz esaten ditugun esaldiak beharrean izango dirakeela sagarrak. Nik euskeraz esaten ditudan esaldi bakoitza sagar bada. Orduan, egunaren bukaeran bilduko baina ditu sagardanak, nun ekoiztu dira sagar horiek. Lehenengo flash bat, Bilbon bezain beste sagar ekoizten dira Azpeitik. Bilbok askoz ere hiztun gehiago ditu, eta euskaldunak ere askoz gehiago Azpeitik baino. Baina zenbatuko bagenu praktika, idatzita badagoen hori kalkulo hori nola egiten ditudan, orain ez naiz luzatuko. Orduan, lehenengo zera hori, ezta? Ikuspegi hau garrantzitsua da. Azkeneko urteetan asko nagusitu da ikuspegi bat, euskaldun gehienak bizi dira ingurune urbano oso handietan eta egia da, egia hutsa da hori. Baina horrekin batera hau ere egia da. Euskera erreala egiten dena, ez da bizi proportzionalki euskaldunak banatzen diran lurralde hortan. Azpeiti eta Bilboko adibideekin esandakoa, modu makroago batean, herri hauetan, euskaldunenetan 1,5 bizi da bakarrik, baina 10% ekoizten dute. Sagarren 10% hor biltzen dira, egunero. Eta arnasgunera esanetan, 19 eta abar, ezta. Erdia, baina pixka gehiago, 3 multzo hauetan. Egiten den euskararen erdia, hemen egiten da. Eta UEMatik natorrenez eta publizitate pixkat egin dezaketenez, UEMakoak izateko baldintzak betetzen dituzten herrietan, ekoizten da 160. Euskara guztiaren, egiten den euskararen 160 hor egiten da. Orduan, bueno, ikuspegi hau nire ustez garrantzitsua da, hizkuntza indar berritzean zalantzari gabe eduki behar dugu ikuspegi orokor bat esan, bueno, hemen banaketa hau da, hau ezin dugu astu, jakina, jende gehien hor bizi da. Hor behar dugu estrategia argi bat, behar dugu ondo pentsatu hemen nola egin. Baina era berean, kontziente izan behar dugu, bueno, euskara bizia neurri oso handi batean hemen dago. Eta besteak beste, hau galduko bagenu, euskararen bizitasunaren parte handi bat galduko genuke horren eskutik. Vale. Eta gero ja, bilakaerari buruzko datuak, ez dira onak. Batetik eukiko genuke epe luzeko bilakaera, ez da nola izan. Epe luzeko bilakaera, pixka bat berreraiki dugu zein izan ziteken egoera 20. mendearen hasieran, eta 20. mendearen hasieran, gaur egun arnasguneak adibidez dira ugarte batzuk. Euskagunak eta hemen, Urola inguruan, Leharti ibaien, Naparroko iparraldean baditu zonalde batzuk, herri batzuk, baina hori artipielago gara, ezta. 20. mendearen hasieran arnasgunea izango zen, Gipuzkoa oso hartuko zuen bere baitan, Bizkaiko Bilbotik ekialderako Bizkaia osoa, Nafarroko iparraldea, Ipar Euskal Herria ia osorik, hori dena zen arnasgunea, singularrean. Orduan, epe luzean eduki dugu galera oso handi bat. Eta gero, azkeneko datua dauzkagunak, azkeneko 30 urtetakoak, daukagu 2000 urte ingurura arte, 1980 ingurutik 2000 arte egonkortu egin zela galera hori. Urte horiek onak izan ziren indarberritze prozesuan, aurreratu zen alderdi askotan, hontan ez zen aurreratu. Hontan nintzen eutxi. Galerak ez zuen jarraitu. Baina azkeneko 20 urte hauetan berriro beraka.
dira erralduntzen, eta ondorioz arnasgunen eremua ari da jaisten. Zentzuetako joerek bere hortan jarraitzen badute, izan daiteke 3 hamarkada ingurun, halako tankerantako udalerriak galtzea. Orain arteko, azkeneko 20 urtetako joerak jarraitzen badute. Bueno, eta hori izango litzake, kapitulo okerrago batera sartzea oso modu argian. Nik hango eta hemengo datuak behiratzerakoan zera. Atentzioa ditu zidan datu bat izan zen, Irlanda, beti hor daukagu Irlandaren adibidea, nahi ez degunen, linguistikoki bintzat, nahi ez degunaren adibide bezala. Irlandako ezagutza datuak, hango zentzu eta inkesten bidez jasotzen direnak, ez dira gureetatik oso ezberdinak. Gaelikoz hitz egiteko gai omen direnak, kopuruak ez dira oso ezberdinak. Bi modutan galdetzen da, batetan, ez dira ezberdinak. Zertan gera ezberdinak gu eta haiek? Gera ezberdinak, lehen ikusi ditugun 2 datu funtsezkotan, bat guk baditugula oraindik nagusitasunezko hiztunak, euskaraz errezago egiten dutenak, 200.000. Gu bagerala 300.000 lagun inguru nagusiki euskaraz bizi direnak, hori ere ezberdintasun handi bat, eta gu badaukagula lurraldea, 4% edo 5% bizi dela oraindik lurraldean, nun berezko dinamikak euskararen alde egiten duen, eta beste 6% bat eremuetan nun dinamika ez den behintzat erderaren aldekoa nagusiki. 3 horietan gera ezberdinak irlandesekiko, eta 3 errealitate horiek lotuta daz. Hau da, galduko da genitu arnasguneak, denbora kontua izango litzake, nagusitasunezko hiztunen galeran nabarituko litzake ziur. Eta, sartuko gintuzke, segurazki, beste fase batean. Bueno, venga, guazen, ja pixkat. Bukatze aldea. Nola gaude orduan? Bueno, orain arteko datu batzuk onera laburtuz, berriro onera ekarriz, ikusi dugu lehenengo, hizkuntza gaitasuna dela gure ahultasun puntu garrantzitsu bat, eta 0-100 eskala hontan jartzeko moduko datua izan daiteke, zeinbait diren euskaraz errazago egiten dutenak. Burgosen gaztelaniaz errazago egiten dutenak 100-etik gertuengo dira, 8%, egongo litzake, hor jarri ahalko genuken marka 0 eta 1 arteko eskala hartan. Erabilera, euskaraz nagusiki bizi garenak 13% inguru izan gaitezke. Motivazio jarrerei buruz hor jarri dut datu bat inkesta soziolinguistikotik, baina ez da zuzenean alderagarria. Horregatik jarri dut hor modula osoan. Argi dago, gorago egongo litzakela. Hauek baino nabarmen gorago. Ez dakigu toki zehatza zein den. Laugarrenik ikusi dugu hizkuntza bilakaera, hor ere ez daukagu numero zehaz bat jartzerik, baina bai badakigu inguru honetan gabiltzan heinean badaukagula galerarako joera bat. Testu inguruak, herritarrak erdalduntzera jotzeko joera hori egongo dela inguru honetan gabiltzan bitartean. Transmisioa sozializazioari buruz, etxeko transmisioaren datua jarri dugu, aurrain 17% jaso du euskera lehen hizkuntza bezala, gaur egungo dagoen datu berrienaren arabera, eta azkenik lurralde nagusietasuna, arnasgunetan bizi den biztanleriaren pisua 4%, 5%. Hau egia, ateratzen zaizkigun, nolabait gure konstante vitalen laburpena. Beraz, zonalde hortan gaude. Pixka bat gogorra gelditzen da, baina, erabateko nagusitasunetik baino gertuago, zalantzarik gabe, egoera batetik, eta baita ere gertuago hemendik elebitasun parekide batetik baino. Gure baloreak hemen daude, hori da gure zonaldea. Beste komunitate batzuekin konparaketa oso azkarra, frantsesa Quebecen askotan konparatzen dugu Quebecekin, hori beste galaxia da, ez du zer ikusi. Hau gaitasunean, baina hori erabileran, gaitasunean ere, Quebecen herritarren ia erdiek ez dakit inglesa, frantsesa bakarrik dakite, ez du zer ikusi.
Katalanak hor daude, otsailean argitaratuko dituzte datu berriak, segurazki onuntza etorriko da, baina bueno, tarte handi xamarra dago, eta gu baino okerrago daude 1000 hizkuntza, claro. Gaelikoa Irlandan, Oksitanera, Bretoiera, eta abar. Orduan, pixka bat hau da gure kokapena. Laburtuz, haul eta zaurgarri, balore bajuak egitateetan, gure konstante digitalak egian horiek balore bajuak dauzkagu. Horrekin lotuta berez kontrakoa dugun dinamika bat, dinamika sozialak nagusitzeko joera dago, eta bueno, horregatik, guk erabiltzen dugun terminoa, minorizazio gorria, berez Jon Sarasuari lapurtu nion, minorizazio gorria, minorizazio narria, horrek deskribatu dezake gure argazki orokorrak ematen duen argazkia. Hori bat, hau da bat. Baina horrekin lotuta, eta pixka bat berezi egiten gaituna, bizi nahi eta txikimendu handia dugun komunitatea bera. Eta hori ez da azaltzen bakarrik iritzietan, inkestetan galditzen dugunean, baizik eta praktika sozialetan. Haurrak hasteko daukagun moduan. Haurrak eskola batera edo bestela matrikulatzeko daukagun hizkuntza eredu baten edo bestean matrikulatzeko edukidegun joeretan. Erabileran, eroso zaiguna edo gehiago edo gutxiago erabiltze hortan. Orduan, hau da pixka bat gure argazki orokorra. Bueno. Epe luzeko bilakaera, ja azkeneko atalean sartzen gera. Gehien bat azkeneko 30 urtetako datuekin aritu era, baina datu gutxi batzuk badaude, perspektiba luzeagoz aritzea ere ahalbidetzen digutena. Eta hau da horietako nagusia. Grafiko honek zer erakusten du? Bueno, hemen daukagu 1906 urtea eta 2021 urtea, eta grafiko honetan dauden datuek adierazten digute garai bakoitzean Hego Euskal Herrian, hau zentzuetatik dator, ez dago iparraldea ez dago bertan, Hego Euskal Herrian jaio izan diren hiztunek ze hizkuntza jaso duten etxean. Etxean jaso duten hizkuntzan euskerak izan duen pisua. Hau da, 1906 urtean hegoaldean jaiotakoen artean euskera jaso zuten 91%. Bueno, ulertzen ez da datu hori. Eta bueno, hemen ikusten dugu bilakaera. Eta bilakaera hori kontuan hartuta, sortu dugu epekatze hau. Ze fase nagusi eduki ditugu azkeneko 100 piko urtetako bilakaera. Eduki dugu lehenengo aro oso argi bat, ordezkapen aroa edo galera aroa deitu genezakena, eta horko dinamika zer da, hizkuntzak euskera geroz eta pisu indar gutxiago duela. Kasu honetan, etxeko aurrak hazteko ohituretan. Prozesu hori arrunta da, hizkuntza gutxituetan, larria da, erabateko galeraren azken aurreko geltokia da, honen atzetik ja dator hizkuntza heriotza, hizkuntza transmititzeari uzten bazaio bukatzen da, eta galera hori esan bezala da hizkuntza gutxituetan oso ohikoa, ez da. Zertarako transmitituko dut hizkuntza hau sufritzeko besterik balio ez badu. Eta hori gurean gertatu zen nahiko modu argian aldi honetan, ez da. Hemen badago 1920 urtean, ez dakit ezautuko dezuten, lehenengo aldiz Euskal Herrian nirakitela errolda batean galdetu zen hizkuntz gaietaz, Bilbon, zera bertako zinegotzi jeltzaleek eskatuta, eta erroldan sartu zen. Eta hor ateratzen den lerroburua da, aurrak eukitzeko adinean daukan belaunaldien artean Euskaldunak baziren, ez nahi zakoratzen nahi kopurua. Hainbestekoa, aurren artean da askoz ere txikiagoa. Hau da, arruntena zen, Markinatik Bilbora lanera zetozten Euskaldunen zati handienak euskera ez erakustea ondorengoei. Orduan, honek erakusten du galera hori. Galera hori gehi migrazio fluxuen eragina. Guztian migrazio fluxuen eragina ere hor dago beti. Baina argi eta garbi daukagu galera prozesu hori, interesgarria ere hemen ikusten den parentesia, gerra aurreko garai haietan, euskaltzaletasuna eta abertzaletasuna sozialki indartsu zegoen garai haietan, badirudi datuek iradokitzen dute agian aldaketa joera baten hasieran egon gintezkela, agian
ausartegia da esatea, baina datuek norabide hori erakusten dute, baina orokorrean galera fase handi bat, ondoren etorri zen indar berritze aroa deitu duguna, hemen jarri dugu abiapuntua 1971an historikoki badakigu lehenagokoa dela, hasiera hori, sozialki lehenago hasi zen aldaketa hau eragin zuen fenomenoa, eta hor gertatu zena, deno dakigun bezala, deno dakigun partea da, zen horrelako lurrikara sozial, ideologiko, politiko handi bat Euskal Herrian, eta horren eskutik Euskararen aldeko mugimendu berritu, indartu bat ateratzen aurrera. Eta hor sortu ziren, ikastolak, eta Euskara batua, eta denak dakigun hori. Honek erakusten diguna da, horrekin batera, herritarren bizitzetan ere aldaketak gertatu zirela. Eta zehazki, seme-alabei euskara transmititzeko ohituretan aldaketa esanguratsuak gertatu zirela. Eta pentsatzekoa da, brotxa lodiarekin berriz, lehenago zegoen galerarako joera hori, hiztun batzuk euskara ez transmititzea ondorengoei, hori itxi egiten dela, itukin hori, neurri oso handian behintzat, eta hortik aurrera ez da arrunta berez euskaldun jendeak euskara ez transmititzea ondorengoei, eta horrez gain erakusten digu, garai hortan euskaldundu ziren milaka eta milaka herritarrek, beraiek etxean euskara jaso ezarren euskara ikasi zutenek, horiek ere seme-alabei euskara transmititzen ziren. Eta orduan daukagu, aldaketa hau ez dela inondik inora arrunta bilakaera sozialetan eta soziolinguistikan. Aldaketa hau gainera gertatu zen garai historikoa kontuan hartuta, ez geneukan estaturik gabe, jakina, baina ez hori bakarrik, frankismoan hasiera eta bar, hau da oso gertaera bitxia. Hori duko. Eta orain, nun gaude? Azkeneko 30 urtetako datuak aztertuta, ja epekatze hau kontuan hartzeko ez dut hartzen bakarrik kontuan datu seriak, bazik eta gaiari buruz, euskararen egoerari buruz begiratu ahal izan ditudan guztiak, ateratzen dena da adierazle batzutan iturriaren arabera eta gaiaren arabera hobetze prozesua jarraitzen duela, beste batzuetan gaudela azkeneko 20 urteetan gutxi gora bera berdintxu, eta beste batzutan atzeraka hasita gaudela. Horregatik, deitzen diogu geldotzearen aroa edo, pixka bat gehiago xehetuz, ezagutzan dauden iturrien arabera euskara ezagutzen dutenen kopuruak gora jarraitu du, aldi honetan ere. Ez du gora jarraitu euskarazko nagusitasunezko hiztunen kopuruak. Eta erabileran datu asko ditugu, eta hor daude, datu erabat bat ez datozen datuak. Inkesta soziolinguistikoaren arabera erabilerak ere gora jarraitu du. Kale neurketen arabera 2001-2006tik aurrera pixka bat atzeraka hasi da. Telebista konsumoari buruz dauden datuek ere atzeraka ematen dute, euskarazko katei, azkeneko epealdi honetan. Aurren erabilerai buruz arrue ikerketa jasotzen dituenak ere atzeraka ematen dute azken zera hortan. Erabilerari buruz daude datu ezberdinak, zera guztiz argirik ez. Lehen hizkuntzari buruz, 2001 urte ingurura arte dago fase bat esan ezagun, nola esango dugu. Geroz eta jende gehiago apuntatzen da seme-alabei euskara transmititzea, dago joera azkor bat. Joera azkor hori 2001-2006 urte ingurutik aurrera dago geldi eta pixka bat jaisten hasita. Ez modu ondian, baina geldotzea, hor zera. Eta azkenik, arnazgunen atalean, lehen esan bezala, aldi honetan atzeraka hasita. Orduan, guztiari geldotzearen aroa ditzen diogu, ezta. Nahi batzutan irutzen zait, ez dakit. Pixka bat, gaurko aurrera goaz, atzera goaz, galdera horri erantzun altzaiola, zera ez dakit. Maila ezberdinetan, ezta. Ziklo ezberdinetan. Badago ziklo luze bat, nola goaz, azkeneko 150 urtetan. Azkeneko 150 urtetan, joera orokorra da, galera, tendentzi handi bat daukagu, eta horrek badu bere inertzia. Hor dago. Gero daukagu, indar berritzerako
eduki dugu eta hori gugan dago joera handi bat ere, eta hori ere gugan dago. Orduan, bigarrenik hori, eta hirugarrenea azkeneko ja urteetakoa bada zalantzakorragoa. 2 minutu? Eka. Vale. Bueno, orduan horren aurrean, baina bukatuko, jo, betiatu naiz. Zer etorriko da etorkizunean, ez dakigu jakina, bai dakigu, hau ere Joni hartu diot, ez? Orain arteko, berez daukagun dinamika kontuan hartuta, orain arte eduki dugun dinamika kontuan hartuta, eta testu inguruko faktorea kontuan hartuta, funtsean nazioarte mailako kultur, konsumo, teknologia, horre guztia mundua nola hartu duen kontuan hartuta, eta horik hizkuntza gutxitu guztiei, nola eragiten digun kontuan hartuta batetik. Eta bestetik dauden aldaketa demografikoa kontuan hartuta, orain arte egiten deguna egiten jarraitzen badegu, eta ez da orain arte gutxi egiten denako, orain arte egiten deguna egiten jarraitzen badegu, gorrian eguzituko da. Ez daukat zalantzarik. Orduan, nik uste zera aztertzerakoan hori kontuan hartu behar dugula. Etorkizuna errotik baldintzatzen duten prozesuek berak atiratuko dutela. Kontuan hartu behar da ere, ez honek pixka bat eraman dezake desanimora, oso argi eduki behar dugu hori, lanak fruituak ematen dituela. Gure herriak hau egin bazuen, hain gauza arraroa den hori egin bazuen izan zala hemen lana beltz egin zelako, asko, ni baino hobeto dakizuen bezala, eta horrek bere fruituak eman ditu. Eta berdin, gaur ez gera sartu, baina aztertuko bagenitu datuak administrazioaren nuka, jakina, elkarte autonomoan asko zer bilakaera hobea eduki du Nafarroak baino, eta Nafarroak iparraldea baino zergatik lan gehiago egin delako. Lanak fruituak ematen ditu. Eta berdin ere muetan, ez ikusten badugu hemen aurreratu dena, belaunaldi berrien euskalduntzean, hemen apostu oso serioa egin zen. Helburu argia jarri zen hor, eta fruituak eman ditu. Aldiz, duela 40 urte segurazki, arnasguneen gaia etzen aipatu egiten, inok ez zuen arretarik hor jartzen, ez da, segurazki ez zegoen beldurrik hor galdu zitekenik, ez da. Eta ez da jarri lehentasunen artean, eta hor atzera egin da. Ez orduan, garrantzitsua da, aztertzea ondo zer dagoen, eta apostu sendoak egitea, lanak fruituak ematen ditulako. Eta, eta egoera honen aurrean, etortzen zaidena da, hemen olatu alegin bat egon zen, tamalez geldiarazi zutena, hemen olatu arrakastatsu bat bizi izan genuen, segurazki nazioartean oso bakana eta bere frutu argiak eman dituena, eta hori etortzen zaitez. Orain guri tokatzen zaigula urrengo urte eta hamarkadetako olatu berri bat pentsatzen eta asmatzen eta indartzen hastea. Pixka bat orekatuko duena berezko atzerako galerarako dauden egon daitezken joera guztiei. Bueno, eta bukatu merkez, ez? Bale, listo, neskan zera batzuk, horiek nahi badezute hor paperean agintzen zaizuenean, irakurriko dizute. Ondo, eskerrik asko Iñaki, benetan ere interesgarria, baina, egitaragoan ere jarrita dago, 5 minutuko galderetarako unea utziko dugula, orduan, galderak edo norbaitek zerbait komentatu nahi badu, orain da momentua. Konstiente autonomia erkidegoa iparraldea eta Nafarroa hartu ezkero oso irudit historia diferenteak dauzkagula. Eta momentu batean aipatu duzunean normalena izaten dela adinekoek gehiago egiten dute urrengo belaunaldea, pixka bat komentatu dugu hori da, gutxi gora bera iparraldean ikusten ari garena. Duan, zenbateraino etorkizuna
zenbateraino egon daiteke edo etorkizunaren bermea autonomia erkidegoan eta Nafarroan neurri batean. Lehenengo, bai. Bai, hori da, aurkezpenaren muga bada, datu orokorrekin aritu naizela, hala ere datu orokorreietan kontuan hartu beti EAEk dula pixo handiena. 10-tik 7 bertan bizi gara, 10-tik 2 Nafarroan, 10-tik 1, orduan ikusi diren joerak gehienak EAEk ere emango diakela. Eta esaten duzunarekin, segurazki, hola izan da. Toki bakoitzean saiatu beharko gara ahalik eta egokien da indartsuen eragiten, eta aukera handienak gaur gaurkoz ematen dunez, eta hemen ditu. Horregatik ere ze erantzukizun ez da, hemen ez nik gauzatxoa bakarrik. Ikusten bada hemen faktore politikoa erabakigarra izan dela, zazkitinean, erkidegoan hemen politika bat eginda, barrutik ere kritikatua, eta urte askoan debate izan dela, zenbatean importante izan daiteke gaur egungo garaia, non gitzendik bi partidu importante eta abertzaleek adostu dezaketen hemen diagnostiko bat eta elkarrekin lan egin. Oso ondo. Bueno, ondo iruditzen bazaizue, atzeen aldira joango gara, 12 laurden gutxiagotan bueltatuko gara. Orain kafe hartzeko astia izango dugu hor. Eskerrik asko guztioi. Egunon berriro eta eskerrik asko berriro gurekin egoteagatik. Eskerrik asko Euskaltzaindiari eta Sabino Arana Fundazioari aukera hau eman didalako, 3 aditu handi hauei hitza emateko aukera eman didatelako, eta oso eskertuan nago kasu honetan. Esan bezala, hemen aztertzen ari gara zuzen, azken urteetan entzuten ari garen egoera honen inguruan, euskararen bizi berritzean aurrera atzera goazen inguruan hitz egin nahi dugu, sabaia jote duen euskararen erabilerak, edo maldan gora izanik hor lautada batean ote gauden, joni gaitu genion behin, urbian ote geunden, udalaitza junei batean, edo nun gauden, hortaz hitz egiten saiatuko gea, hemendik ordu bete. Ikusten duzu, 3 aditu handi ditugu mahai honetan, eta ez da erronka makala izango ordu betean esateko dutena biltzen. Esan bezala, 3 aditu handi, handikan hasita, lehenik aurkeztu nahi nuke Jokin Azkue. Jokin Azkue momentu honetan abeko zuzendari nagusia da, baina hizkuntza normalizatzeko teknikaria izan da Eusko Jaurlaritzan, Tolosako udaleko zinegotziare izan da, hizkuntza normalkuntzarako teknikaria eta euskara sustatzeko zuzendaria ere izan da urte askoan. Beraz, gaiaren inguruan batez ere helduen euskalduntzearen ezagutza zabala duela ezin ukatu, ezta? Eta azpimarratu nahiko nuke baita ere herri administrazioaren ikuspegia ere handia duela. Bere aldamenean, Miren Azkarate hizkuntzalaria
eta politikaria errespetu handiz aurkeztu nahi nuke, izan ere gutako askoren irakaslea da, izan da, eta referentziazkoa dugu zalantzarik gabe. Euskal Herriko Unibertsitatean doktore da, euskaltzain osoa, eta abar luze bat, ikerlari bezala begirada bat ematen hasita, ehundik gora dokumentu topatzen ditugu bere sinadurapean. Beraz, niretzat poza handia da miren aurkeztea. Eta hirugarrenik Jon Sarasuak ere ez du aurkezpen handirik behar, testuinguru honetan, UESI, Mondragon Unibertsitateko UESI fakultatean egiten du lan irakasle moduran, baina horrezaz gain Garabide elkartearen zuzendaria bada, eta beste ekimen sozialeko beste lan asko egin izan ditu. Gai honetan azpimarratu nahi nuke guain dara 10 urte, 2013an zuzenki esan da Iztun Poliza liburuaren egile da, eta iruditzen zait momentu honetan gogoratzeko liburua dela, akaso errekuperatzeko liburua ere bai, denok irakurri beharko genuken liburua ere bai, eta horrez gain Euskararen Aholku Batzordeko kide da aspalditik, Antona Badiko saria eman zioten dela urte pare bat, eta referentziak ere izugarri ugaria ditu, 40 gorako referentzia baditu. Eta momentu honetan esango nuke ezaguna eta lagundu gula Euskaltzaindiko gogoetaguneko esango nuke zuzendariz dakiten, baina mintzat koordinazioa ematen du, baina pentsalari nagusia dela esatea ez dut uste urruti dagoenik egitatetik. Beraz, hiru aditu handi ditugu mailan, saiatuko gera ordu betean, alik eta eteken handiena ateratzen gaiari. Iruditzen bazaizue, hitza emango dizuet, labur egoeraren berri zuen ustez diagnosia eman digu, diagnosiaren parte bat edo diagnosi bat eman digu Jurrek orain arte, baina zuen ikuspegitik momentu honetako euskararen biziberritze prozesuaren egoeraren inguruko 3-4 aldagai nagusiak zuen ustez zeintzu dira, nola definituko zenukete egoera 3-4 aldagai soilik kontuan edo esanaz. Jokin zuri hitza. Aditu handian nien behintzat ez naiz, esan nahi dute esparru asko ugitu ditut euskalgintzan, baina behintzat ni dakidan neurrian da dudan informazioen arabera komentatuko ditut hainbat kontu diagnostikoarekin zerikusia dutenak ez. Nik esango nuke, Iñaki ondo azaldu du, bere diagnostikoa datuekin jantzia eta oinarrituta, eta oro har ados nago, noski. Baina bai, nahiko nioke pisu eman bilakaerari, hizkuntzaren, euskararen kasu honetan, euskararen bilakaerari. Eta horretan, esan beharra daukagu azken 30 urtetan atera da, neurri batean kontu hau, baina ia 300.000 euskaldun gehiago ditugula. Egia da, hemen trazo lodiakin edo brotxa lodiakin hitz egiten nabilela, nabardura asko daude. Orain dela 30 urteko euskaldunak ez dira oraingo euskaldunak, noski. Baina saldoa da 300.000 hiztun, euskaldun gehiago ditugula ez. Elebidun gehiago ditugula. Hor, noski, hemen hitz egiten dugu Euskal Herrian guztira ez. Eta hor aldea dago, lehen esan den bezala, euskararen lurralde honetan egoera administratiboak markatzen duen neurrian ez. Autonomia erkidegoan eman da azkunderik handiena, horre 12% da. Nafarroan ere azkunde eman da, azkenengo 30%, 5% da. Eta iparralden galera gertatu da ez, 30%, 6% galera ez. Hori da, lehen adierazlea kontutan hartu behar duguna, aztertzen badugu azkenengo 30 urteetako bilakaraz. Bestetik beste adierazle importantea da gazten hizkuntz gaitasunez. Eta horretan hartzen badugu 16-24 urteko tartea, erdi baino gehiagok, lehen bezala trazo edo brotxa lodiarekin, erdi baino gehiagok elebidunak dira ez. Erdal edo euskal elebidunak. Eta Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan 3 laurdenak. Gero badago beste kontu bat,
aztertu behar dena eta begiratu behar dena, eta aurrekoan Iñakik ondo sakundu duenetan da Euskaldunen tipologia ezberdina dela. Guk euskerak irabazteko daukan iturria da erdaldunen bidekoa. Guk ez daukagu, hemen ingurun ez dago beste estatu bat, beste aberri bat, non handik etortzen diren euskara dakitenak hau osatzeko eta hiztunak izateko. Guri irabazi bakarra dago euskaraz ez dakitenak euskarara ekarriz. Izan bertan bizi direnak, edo izan kanpotik datozenak, estatu mailan edo baita ere nazioartetik. Orduan, irabazi horrek baditu bere galerak eta oso ondo adierazi ditu Iñakik, ez? Orduan, gure hazkunde horrek baditu nolabait esateko koste batzuk, ez? Eta gaur egun egia da euskal elebidun eta erdal elebidunen portzentaje hartzen badugu, 100 hartzen baditugu, goitik doala erdal elebidunena. Noski gure irabazia hortik daukagu, baina baita ere egia da azkeneko 30 urte horietan irabazi dugula bai euskal elebidunetan eta baita ere erdal elebidunetan. 2 multzo horietan irabazi egin dugu azkeneko 30 urte horietan. Baina esan bezala proportzioak aldatu indira. Gure irabazia etorri da erdal mundutik. Irabazteko iturria hori dalako guretzako. Gero bestetik eta atera da eta osagai adierazle importantea da transmisioarena. Ez dut berriro esango, Iñakik ondo adierazi du, eta transmisioaren kasuan trazo lodian berriro ere, autonomia erkidegoan oso altua da, bai bikoteak biak elebidunak direnean, eta baita ere horietako bat elebiduna denean, oso altua da. Nafarroan hor ere gertatzen da transmisio nahiko ona da, gora bera daude, eta galera dago iparraldean. Baita ere esan behar da, eta Andresek ere aipatu du, Euskaltzainburuak, familiaren paradigmare ez da berdina orain dela 30 urte, 40 urte eta orain. Familiak asko aldatu dira, zer dan familia hori aztertin beharko genuke, baina inkestan aztertzen den bezala, egiten diren galderekin, dela gurasoen arteko harremanak eta baita ere seme alaba berein artean da gurasoekin, hori aztertuta transmisioa oso ona da. Eta hori oso importantea da euskararen etorkizunarentzat. Gero bestetik, badaukagu galera importante bat eta zaindu beharrekoa, ez da erreza zaintzea, baina eta da euskaren erabilerak gora egindula gune guztietan, baina gune euskaldunetan, eta bereziki oso euskaldunak dinen horietan, bereziki 180 gorako horietan, hor galera daukagu erabileran. Eta galera hori dator gehien bat gizarte mugimenduen ondorioz. Gizarte mugimenduek aipatzen ditugunean ez dira bakarrik etorkinak, kanpotik datozen etorkinak bereziki zaintzarako eta ostalaritzarako, laburtze aldera, esan bezala brotxolo direkin abil. Baizik eta gune euskaldun horietara badatoz baita ere hirigunetatik, eskualde burutatik, beste bizimodu bat egin nahi duenak horra datoz, eta horra datozen horietan badaude baita ere elebidunak ez direnak, eta baita ere elebidunak direnak, baino agian erdal elebidunak. Eta orduan horrek eragina du euskaren erabileran ere. Orduan gizarte mugimenduiek etorkinenak eta baita ere biztanlerian hazkunde egon da, eta hazkunde horrek ekarri duena da erabileran, euskaren erabileran kaltea. Hori nabarmena da, oso argia da, eta bereziki da, esan bezala, laugarrengo multzo horretan. Gero, baita ere, gazten artean dago euskara erabiltzen den gunerik, lehen aipatu, adintarterik handiena. Hor da, erabilerak apustu hor egiten du, eta erabileraren kasuan gaitasun altuena hor da, eta gaitasuna altua den neurrien erabilerare adintarte horretan ematen da. Erabilera gunei dagokienez, inkestaren arabera etxean da nolabait esateko azkenengo 20 urtetan gertatudan gora berarik altuena, zikloak egon dira gorakoak eta berakoak. Inkestak ateratzen dituen datuen arabera, ez da gau bilakera garbi bat gora edo bera egiten duen, baizik eta batzutan gora eta bestazutan bera egiten du familiaren edo etxearen kasuan. Eta hor dago gako importante bat, da zuzen ere familia horietan gertatzen dela, dauden asteko bikideak, horiek euskaldunak diren ala ez, edo diren euskal elebidunak, edo erdal elebidunak, edo ez dira elebidunak,
eta horrek duen eragina seme alabengan. Horrek du eragin nagusina, eta hor gertatzen dena da erabileran nolabait estankamentu bat, baina baita ere begiratu behar da eragina dula euskararen edo hiztunen hazkundeak ekartzen duen eragina hortarteko dela. Beste kasutan, eremu formalean, lankideekin, dendariekin, bankoekin, osasun zerbitzuekin, hor azterketa egiten da 5 urtetik behin, hor irabazia dago, erabileran gora egiten da. Gero, azkenik esango nuke, atera da kontu hau ere, jarrera, atxikimenduan euskarari zaion maitasunen nolabait esateko, hori 5 urtetik behin egiten da ikerketa, eta hor ere goruntz goaz. Eta hori nabarmena da. Nafarroan beste datu batzu daude, segunek dauden, da iparralden ere bai. Baina autonomia erkidegoan jarrera, o da atxikimendua oso importantea da euskararekiko. Eta nik uste, horiek direla adierazle esanguratsuenak aztertzeko, o diagnostiko egiterakoan, kontutan hartu behar direnak, bere argilunekin, etorkizun hori ondo diagnostikatzeko eta aurrera begirako neurriak hartzeko. Ondo, eskerrik asko Jokin. Bai, gazten gaia oso kontan izatekoa da, zalantzarik gabe, bai gaitasunen eta baita erabileran. Eta ez dira datu nibokoak beti, baina bai, oso kontan hartzekoa. Miren, zure aitza. Bai, ni Iñaki Jurrebasoren azalpena eta egin duen aurkezpena abia puntu hartuta eta Jokinek orain esan dituen beste gauza batzuk hartuta 3-4 puntu azpimarratzen saiatuko naiz. Guztiz bat nator Iñaki Jurrebasok egin digun aurkezpen horretan nik uste dut lehenengotako baieztapena izan dela gaitasunean daukagula ahulgune haundiena edo indartsuenetakoa behintzat bai. Alderdi horretatik behar bada inkestetako datuak ikusita beti azpimarratu izan dugu eskolari esker, eta nik uste dut hori badela azken 30 urteetan benetan azpimarratzeko kontu bat gurasoek zenbateraino egin duten D ereduaren alde, eskolari esker 16-24 urteko gazteen artean eta adintartean behera eginala mapa soziolinguistikoetako datuak ikusita elebidunak gora egiten dutela eta 9 urtetik 5-9 urte tarte horretan behar bada autonomia erkidegoan behintzat mapako datuak hor autonomia erkidegokoak bakarrik direlako 80 edo izan ditekela elebiduna. Kontua da, eta inkestetan esaten zitzaigun gero, erdal elebidunak, elebidun orekatuak, euskal elebidunak, baina ahaztu egiten zitzaigun, ahaztu edo, ez dakit, behar bada bigarren zerbatean uzten genuen, datuak ikusiala, adintartean behera eginala, erdal elebidunak gora egiten zutela. Eta eskolan hizkuntza hartzen zutenen ehunekoak ere gora egiten zuela. Eta 45% edo da adin gaztetxoenen artean euskera eskolan ikasi dutenena. Horri gehitzen baldin badiogu eremu soziolinguistikoak kontuan hartuta hoiek gero nun bizi diren, hoien gaitasuna zenbateraino den sendoa esan beharrik ez dago. Eta egia da, eta hori ere azpimarratzen hasita genden azkenengo urtetan, erabilera estuki loturik daola gaitasunari eta inguruan dagoen elebidunen trinkotasunari. Eta horiek, ez dakizen bateraino izan ditugun alde. Beraz, uste dut gero izango dugula aukera horren inguruan zer egin diteken edo aipatzeko. Beraz, bai, D eredua nagusituz joan da, baina gaitasunean baditugu geure zerak. Erabilerari dagokionez, Iñaki Jurrebasok esan duena aparte eta asko postu nau, ez dalako askotan aipatzen, gaitasunaren arabera tokatuko litzaigukena, baino erabilera hobea dugula, eta esaten duzu, baina, en fin, nik azpimarratuko nuke horretan, lehen aldiz nik dakidala gure historia osoan,
baditugula eremu formalak irabazi ditugula. Irabazi dugu administrazioa, irabazi dugu goi mailako irakaskuntza, irabazi dugu osasun mundua, irabazi ditugu eremu formalak, normalean hizkuntza gutxituek askotan falta izaten dituztenak. Baditugu ez dakit zenbat promozio unibertsitatetik pasa eta profesional euskaldun, ez dut esango euskaldun ez dakizen bateraino osoak, baina euskeraz oso ondo hitz egiteko eta lan egiteko gai direnak. Horrelakorik ez dugu izan orain arte. Transmisioari dagokionez, egia da transmisioa asko neurri handi batean bermatua dagoela, ni umean nitzanean baino askoz gehiago, ni banaiz barra gurasoetatik seme-alabetara galtzen zan, euskera galtzen zan belaunaldi horretakoa, baina horrere kontuan izan behar dugu bikoteen tipologia. Eta bikoteak bata euskaldun euskal elebiduna den, bestea erdal elebiduna den, biak erdal elebidunak diren, alde batera utzita bat elebakar gehi elebidun. Biak elebidun direnean ere hor badagola tipologia jakin bat eta transmisioan gauzak pixka bat hobetzeko aukera egon daitekela. Eta gero, eta honekin bukatuko dut, azken urteetan nik uste asmatu dela eta horrek ere behar bada esperantza pixka bat ematen du, baina lanean jarraitu beharko da eta eutsi egin beharko zaio, ahalegin handia eginda gizartean eta batez ere nerabei eta gaztei begira eta erreferente izan liteken jendea, kirolariak edo bestelako profesionalak edo hoiek euskeraz hitz egin dezaten eta hoien ahotsa euskaraz ere gutxienez iritsi dadin, eta uste dut erreferente hoiek edo politikaren munduan arlo profesionalean euskeraz, jende jantzia euskeraz ondo hitz egiten entzutea uste dut horrek ere baduela bere eragina kontuan hartzeko modukoa. Eta azken puntu bat, ditugun argi gorri guztiak piztuta izan da ere, niretzat esperantza puntua da, ikusita azken urteetan leku batean baino gehiagotan bai erakundeak, bai unibertsitatea, euskaltzaindia, gizarte eragileak lanean ari direla diagnostiko egokienak egin nahian, eta diagnostiko horretan, eta nik uste Jon ere bat etorriko dela, nik esango nuke 95%an behintzat bat datozela egin diren azterketak, eta horretan ez da gutxi jakitea erronkak nun dauden, uste dut aurrera egiteko bide egokia izan ditekela. Eskerrik asko Miren, oso ondo bukatu duzu zure zera. Itza, Jon, nik aurkezpen gehiagorik hemen berrik izan gabe. Biztuta, bai. Bueno, egun on guztioi, gustu handia hemen hitz egitea, zuen aurpegiak ikusita eta ze jende batu garen ikusita, oso konfiantzan eta gustora. Bueno, egia esan, Euskararen gogoetagunetik egiten ari garen prozesua denso xamarra da eta hemen tentazio ematen du, gauza asko esateko, eta baina hori beste batutan egin izan dugu, eta orduan nik potentozio hori saiestuko dut, eta garbi dago gaurreko plater nagusia Iñaki Biurrebasok eskaini diguna dela, eta pixkat horren oi hartzuna emateko, ezta? Iñakik esandako horren oi hartzuna emate izan litek hemen gure funtzioa, eta oso laburra izango naiz, 5 minutu esan dizkiguzu, eta 5 minutuan, ezta? Bueno, batetik, nik uste, eta tesia aurkeztu zuenean ere esan nion, Iñaki Biurrebasok egiten duna opari handi bat dela gure komunitatearentzat. Ez horrelako, esan genuen tesi tribunalean ere, hau tesi bat baino gehiago, hau tratado bat da, ezta? Eta, bueno, urte askotako lanaren emaitza moduan tratado bat daukagu eta inoiz izan dugun argazkirik adimentzuena uste daukagula gertatzen zaigunaz, ezta? Gauza asko dago hor, bai tesian eta bai gaur azaldu duen laburpen egokitu horretan, gauza asko zainetik, ez? Gaitasun egitura inoiz baino kontzientzia gehiago izatera bultzatzen gaitu, erabilera espero litekena baino handiagoa dela esanez, nik uste gure zenbait aurre iritzi
hankaz gora jartzen dituela, eta hau esatea behar genuen orain dela 10 urte, segurazko edo 15 edo 20, ez da? Horbilegalako bueltaka hain zuzen ere berak nolabait hankaz gora jarri duen percepzio horretan, ez da? Eta inkluso ibili gaela, politikorien aldetik eta beste batzuen aldetik ez igual ezain beste, baino mezu arriskutsu bat ematen, ez? Hau da, kriston alegin egiten dugu, baina gero jendeak ez du hitz egin nahi, ez da? Eta hori, benenoa sartzea da gure autopercepzioan ere. Pozoia sartzea da, eta hortan ibili gara goi, azken bat 20 urtetan da, orduan, nik uste ematen duena baino gauza gehiago aldatzera datorrela Iñakiren tesia, ez da? Eta atxikimendua ipagarri bat dugula esaten duenean, edo arnazguneak bere tokian jartzen dituenean, eta zenbaki aipatzen dituenean, ez da? Bilbo eta Azpeitik konparatzen dituenean, edo euskarazko hizketen 60% UEMaren espektroan sartzen dela dioenean, eta bar. Gero nik uste Iñaki analista zuhur moduan eta dagokion moduan segurazko beste gauza asko esango lituzke eta esan gabe uzten ditu analizia plazaratu nahi duelako, ez da? Baina ulertu nahi duenarentzat nik uste zenbait politika iradokitzen ere ari da, ez da? Behar badaula apuntetxo bat osatzeko berak esaten du demolinguistikatik aztertu duela, ez da? Eta demolinguistikatik aztertuta hau ateratzen dela. Nik uste, adibidez, psikolinguistikatik edo beste ikuspuntu batetik aztertuta behar bada berak indargunetzat aipatzen dituen batzuk ere aipatu beharko nuke ez ote diren hain indargune, ez da? Atxikimenduarena, ez dakit, ez? Adibidez, nik erabiltzen dudan lagina izan nahi guaz, azken 25 urtetan urtero unibertsitateara ikasle berriak sartzen ikusi izama, eta ikasle horien hizkuntzarekiko tonua, eta hizkuntzarekiko atxikimendu modalitateak eta ikustea, eta gero, herrietan hitzalditan, belarri asko jartzearen ondorioz, behar bada, bai gure nolabait aspektu subjektiboenean, zuk mindartsuena dugula, aipatu duzunean ere, ikusi beharko nuke, benetan lasai egoteko moduan gauden, baina ez dut ilun jarri nahi, nik ere partekatzen dut, eta uste dut hortan ere azaldu duzuna orekatua dela, ez da esatea, begira ze gaizki dauden eta azaldu ditzadan gure indikadore kezkagarri guztiak, ez, aitortzen dela aitortu beharrekoa, eta bueno, azken 60 urtetan egin dugun goraldi honen aitorpen zintzo bat egitea dagokigula eta indarra leku askotatik, baina hortik ere, ibilbide hortatik ere hartzea, ez. Labur, nik uste analisi egitean guk gehiegi laburtzen dugu faktore strukturaletan, hau de faktore batzuk strukturala ditugu aspalditi datozkiunak, ez daukagu estatu propio bat, lurralde zatikatu daukagu, eta demolinguistika, gaur maisuki azaldu den moduan, demolinguistika zaila daukagu. Eta gainera, hori hau txikiarekin esan du, baina demolinguistika zailagoa izango dugu. Bai? Aurrek usten diren, fluxu migratzaileekin eta bar, hau, hiru faktore struktural oso serioak ditugu, gainera etorri zaizkigu mende berriak ekarri dituen beste bi faktore handi, ez da gizarte aldaketa eta nolabait gizarte likidoagoak dakartzan buru bide desberdinak, eta gero bestetik, teknologia azalerazioak dakarren bestelako praktika oroar hizkuntza minorizatuen kontra jokatu izan duena, eta bar, kontua da, eta bukatzeko, uste dut diagnostikoaz asko esan dezakegu, baina nik uste hemen eta bereziki gaur hemen zein gaunden ikusita interesatzen zaiguna esatea nondik egiten dugun diagnostikoa. Eta uste dut diagnostiko berezi bat behar dugula euskararen eragiletzatik, bai, eragiletza. Euskararen komunitatearen nukleorik kontzienteena eta eragilena, gehi euskalgintza antolatua, gehi erakunde publikoak eta horiek programaz elikatzen dituzten alderdi politikoak, ez? Euskararen eragiletzatik nik uste dut diagnostikoaren laburpena dela erreakzio baten beharra. Nik uste dut horretara itxi behar dugula, ze egon gaitezke urteak eta urteak diagnostikotan sakontzen eta
nik uste jakin behar dugula pixkat baita ere diagnostikoa terreno pragmatiko eramaten, eta diagnostikoak esaten du erreakzio baten beharra, ez da? Uri medikutan desente ibiltzea tokatzen zaizu, eta egiten dizutenean diagnostikoa bi horritan ematen zuten normalean, ez? Eta lehenengo horrian, no sé qué, las vitaminas ir en el páncreas, no sé qué, los quistes de aquí, quistes de... Oso diagnostiko luzea da, gauza pila bat esaten du. Bukaeran, diagnostikoen bukaera da, te tienes que operar. Edo, puedes esperar un año, vuelve dentro de 6 meses. Erderaz esaten dut, niregan erderaz resonatzen duelako honek, ez da? Edo, toka kimio. Edo, toma estas pastillas, ez? Eta orduan laburtzeko eta esaldi honekin bukatzen dut, uste dut gure diagnostiko honetan bukaerako esaldia dela necesidad de nuevo tratamiento. Eta nik uste dut hor gaudela, ez? Eta horretarako pista asko ematen dizkigula Iñakirenak. Eta horraino eman behar dugula, ez? Lehen Xabier Ayerdik ere epatu duen horregatik, ez? Ez ditugu orain arte izan ez ditugun baldintzak hemengo, behintzat EAEko bi alderdi handien arteko akordio bat, eta horretan euskalgintza sartzeko, eta ez ditugu baldintzak orain dela 20 urte behintzat ez genituenak gauza batzuk egiteko. Uste, hortxe bukatu nahi nuke, ez? Eskerrik asko, Jon. Nik galera horretxekin hasi nahiko nuke urrengo tartea, hain zuzen diagnostikotik aurrera begira zer nola ikusten dituzuen gauzak nondik hasi, zein lehentasun ipini, baina hortik lehenago iritzi orokortxo bat eskatu nahi nizueke. Diagnostikoaz egiten nahi dira erakunde asko lanketak momentu honetan, eta ez igual diagnostiko orokorraz, baina bintzak gogoeta orokorrak egiten nahi dira, tentzuten nahi dira asko. Iruditzen zaizue diagnostiko partekatuaren zantzuak baditugula. Diagnostiko hori nahiko partekatua da, eta horren aurrean erantzuna batzuk eskatzen dute oso esango nuke azkarra izan behar duela, indartsua izan behar duela, indar horren tamainan ados gaudela iruditzen zaizue honetan egianok sartu aurretik, igual Jokintxo hasiko zea? Nik uste behintzat diagnostikoaren gero irakurketa egiten dugunean hemen dago joera bat, eta hori da bakoitzak nola ikusten duenez edalontzia dagoen erdi bete, erdi hutsa. Hori nik uste bakoitza daukala bere ikuspegia eta hori horrela dela, baina nik uste ados gaudela zeintzu diren puntu haulak. Nik uste haulezik nun dauden horretan erresa dela hori partekatzea eta horretan ados egotea. Beste kontu bada hori horrela izan da, nik uste hor ez dagoela, iruditzen zaite ez dagoela arazo hondigirik, gehiago da hor interbenitzeko ja esku hartzean jartzen garenean hemen leku askotatik eragin behar da, ze dauden ahuleziak puntu batetik bakarrik eraginda ez zaio buelta emango, ez da nahi dugun hazkunde hori, nahi dugun hazkunderen ritmo hori ez da areagotuko. Orduan, iruditzen zait hor daukagula gakoa, hau da interbentzioa, esku hartzea nola egin. Ahulezietan da nik uste irakurketan nahiko bateratsua dela, iruditzen zait. Bai, bat nator zurekin, eta nik uste dut hor kontua dela Jonek aipatu du eragiletza, eta eragile mota bat baino gehiago aipatu ditu, hoiek bakoitzari zer dagokion, elkarlana behar da dudari gabe, eta elkarri eskutik gelduta lanean jardutea, eta gero adostea bakoitzari zer dagokion edo. Baina nik uste dut, eta gero lehentasunak nun dauden. Hori behar bada diagnostikoan arazoak nun ditugun, eta gutxi gora bera urrengo pausoan lehentasuna zeri eman beharko genioken, nik uste dut leku batean baino gehiagotan antzeko gauzak entzuten direla, gero horretarako bakoitzari zer dagokion behar bada hor beharko genuke, ez dakit, bai. Nik esango nuke asko hurbiltzen ari garela. Eta orain dela urte batzuk baino askoz
diagnostiko bateratuagoan gaudela. Hala ere, zailtasun batzekin, uste danoak igula nondik gatozen, eta izan ditugula, ez da, garai batean borroka baldimazen instituzioak legitimatu edo ez legitimatzearena, hor zaila da diagnostiko komun bat egitea. Askotan baita ere, boterean egon den alderdio kultura politikoak eta kontraboterean egon da kultura politikoak diagnostiko berdina egitea zaila da, batek gehiago daukagelako joera esateko begira ze gaizki, eta beste batek joera daukagelako egindakoa legitimatzeko eta barrotu nor. Eta gero, badago baita ere, euskalgintza sektore bat, oro arroitu muskula ohitu zaiguna, esateko begeraku zenbat arain egiten egaren, eta zuek inoiz ez duzuen nahikoa egiten. Orduan, hor bakoitza bere muskulo aktibazio horretan da, egon gara eta gaude, eta hala ere, ez da, horiek pixkanaka gainditzen joango galera iruditu zait, eta sekula baino baldintza hobeak ditugula diagnostiko partikatu bat egiteko. Baina Mirenek esan duen moduan, diagnostikoan bestela ere ez gara era bat adoz jarriko. Baina gutxienez etorkizuneko hildo nagusi batzuetan, ez denetan baina batzuetan, adoz jartzea lortu beharko genuke. Ados, pasa gaitezke orduan urrengo atalera, bueno, ziur asko ez dugu batengo nora heldu nahiko genuken guztiok, baina ziur asko norantz, akaso bai, eta igual helbura hori izan beharko luke. A ber, ze nundik jo, lehentasunak nun jarri, badakigu hau dela, bueno, denok ez jakin nahiko genuken gauza, ez? Baina, bueno, guazen bintzat marraztea 3-4 lan hildo lehentasunezkoak zuen iritziz. Mendik hasiko gara. Ja. Bai, nahi zailtxamarra egiten zait laburtzea esan, lehen esan du Iñaki Jurrebasok zenbat ordutako grabazioa behar duzuela? 4 orduko grabazioa behar duela, eta jai, guk esan genuen, bueno, grabazio bat, justu galdera honi erantzuteko, eta 2 ordutik bera ezin izan genuen errenditu. Eta orduan, 5 minutuan zaila da, bakarrik titular nagusi batzuk, bueno, Euskaltzainia justu, bueno, lan hau hartu zuen edo, ariketa kolektibo hau egiteko erantzukizuna da hartu zuen bere gain, sistema jakin batekin, ponentziekin, eta gero hainbat kontraste taldekin, eta bueno, oraindik bidean dagoen prozesua da, titular nagusi batzuk badaude, eta nolabait esango genuke bi aldetan edo bi dimentsiotan egin beharko nukela aurrera, ez batetik gizarte politiken dimentsioan eta bestetik komunitate estrategien dimentsioan. Luzea da behar bada esplikatzeko bi hoien arteko bereizketa eta aldi berean lotura, baina uz dezagun horretan, ez da. Gizarte politiken dimentsiorako planteatzen duguna da ardatz sistema berri bat, no? Izan da, hizkuntza politikaren ardatz sistema berritu bat. Bai? Ez diona gehiegi kentzen orain arteko ardatz sistemari, orain arteko lan hildoei, ez dator ezer kentzera, baizik eta dator orain arteko lan hildoekin destroyer egia izan gabe, eutsi eta ardatz sistema berri bat gaineratzera, ez. Eta, bueno, guri irutzegu, ardatz sistema horietan, adibidez, 4 jauzi handi eta 6 pauso arlorekin laburtu litekela, eta horri gaineratzen zaiola pare bat gauza zeharkako bat, arnasguneen politika integral bat, eta besteak nolabait dentsitate guneen politika bat, ez. 2 zeharkako hoiekin, 4 jauzi gune nagusiak izango lirateke lan eremuan uinaldi bat egitea, eta hori jaile esan da kuantifikatuta dago, eta Euskaren Aholku Batzordean onartutako ponentzia batek 2040rako zenbakiak ere proposatuta daude. Bigarrena, aisialdi antolatuan, bai? Eskolaz kanpora aurre kirolean eta musikan egiten duten guzti horretan nolabait plan nazional bat edo horri buruzko baita ere jauzi planifikatu bat egitea. Hirugarrenik, edabide gintzan nolabait matrize aldaketa bat, ez? Orain arteko gauzak baita ere eutsiz, baina aldi berean berrikuntza hildoak non izen litezken ikusiz, da hor planteatzen da baita ere, bueno, EHS estrategia, gero
norbaitek galdetzen badu azalduko dugu, eta baita ere euskaraz fikzioa eskala handiagoan jasotzeko estrategia bat. Eta laugarrenik hezkuntzan, pixkat tesia da, hezkuntzaren geruzarik euskaldunenak, hau da nolabait D ereduak edo ereduik euskaldunenek ere, eta haiek erdigunean jarriz ez dutela lortzen hiztun osoak eskala handian sortzea, hiztun osoak esan nahi duen guztiarekin, ez, eta behar bada hori lortzeko, eta D ereduaren reingeneria moduko bat, D ereduaren berpentsatze bat jarri behar dela erdigunean, kendu gabe baita ere beste ereduak hobetzea eta beste ereduak gehitzea eta beste eredu honetara ekartzea eta Orduan, 4 jauzi hildu handi, eta gero 6 pauso arlo handi baita ere, teknologian egin beharko apustuak, korpusean egin beharreko hobekuntzak, euskalduntza alfabetatzean egin beharreko pausoak, kulturgintzan martxan jarri beharreko estrategiak, eta migrazioaren harrera linguistikoan egin beharreko planteamendu sistematikoa. Asko laburtzen ari naiz, gero igual demora izango dut beste zerbait gehiago esateko, baina guztiarekin iruditzen zaigu eta momentu batean hausart ikusi dut horrinaki, eta nik uste ala dala, esan ez, bueno, hau, eta nola esan duan, hau momentu enten egitura, estatu edo botere egitura dukagu, eta ez dugu espero datozen 10 aldietan ere hau aldatuko danik. Eta nik uste hipotesi horretan jarraitu behar dugula, bai? Besteak beste alderdi politiko guztiek, euskalgintzatik gertuen dauden guztiek esaten digutelako, datozen 10 edan ez espero ez dakize botere egitura ikaragarri, orduan, datozen 10 izango dugun egoera honekin jokatu behar dugula, ez da. Eta justu, goentxe esatena nijoan ideia hona intzait. Gero igual itzulko zait. Baina, bueno, hemen utziko dut ez, esan behar nuen. Eskerrik asko, Jon. Miren, igual? Bai, nik Iñaki bukaeran esan du oso kerrezpalimanago olatu berri bat pentsatu, asmatu behar dugula, edo ez dakit, olatu segida pentsatu beharko ditugula, eta hoien artean nik uste dut, nik oso bat nator Jonek esan dituenekin, baina behar bada, ez dakit, gehiago zehaztuko nuke edo 3 bat edo azpimarratuko nituzke bereziki. Kike Amonarri zientzun nion orain dela, noiz izango zen, 2023an ziurrenik zerean udako ikastarotan egindako ikastaro baten D eredua hezkuntzan D eredua orokortu dugu neurri handi baten, orain orokortu dezagun D eredua aisialdian. Orduan, ikuspegi horretatik D eredua birpentsatu behar da, bai D ereduan gauza asko eta batez ere komunikazio gaitasunak lantzeko ahalegin handiagoa egin beharko da, baina hain zuzen azkenengo jagun jardunaldian gogoeta gunean saritu ginenean eta Iñaki nola da? Iñaki Arrutik esaten zuen Mikel Salbidek bere garaian egindako eskola hiztun bila lanaretatik hartuta, eskolan munduko D eredurik onena izan da ere eskolan, etxean eta inguruan gaztelania daukan ume batek eskolan zenbat ordu pasatzen ditu. Urteak dituen egun guztia kontuan hartuta. Eta zenbat egun hoietatik zenbat ordu pasatzen ditu. Orduan, eskolari ezin diogu, eskola ezinbestekoa da, eta nik uste dut hori hizkuntza gutxituak bizi berritzeko ahalegin guztietan aipatu dela, eta Fishmanek eta konpainiek etengabe aipatzen zuten, ezinbestekoa da, baina eskolak bakarrik ezin dut. Eskolari ezin diogu eskatu, eman dezakena baino gehiago. Oraindik gehiago eskadezaiokegu, baina muga bat eukiko du. Eta hortik aurrera, eskolatik kanpo pasatzen dituzten, eta gaur egun ume askok, gehienek esango nuke eskolatik kanpo ez da zenbat jarduera egiten dituzten aisialdi antolatuan, hor saia gaitezen hoiek euskaraz egin ditzaten, saia gaitezen horko monitore
euskaldun sendoak prestatzen eta hoiei behar dituzten baliabideak ematen, eta horrek narama bere garaian egin zen beste apustu batekin lotzera. Ni oroitzen naiz 17 gutxi gora bera artean oraindik berriro autonomia berreskuratu aurretik unibertsitatean ja garbi ikusi zenean eta ikastolen munduak indar hartu eta orduan unibertsitatean planteatu zen euskara sartu behar baldin bada lehentasuna nun dago. Eta erantzuna inolako zalantzari gabea izan zen, irakasle eskoletan. Hor prestatuko dira etorkizuneko irakasleak eta hor hasi behar da ahalegin osoa egiten. Momentu honetan, unibertsitatean, eta hori ez da inolako sekretua, euskeraz ikasleak eta irakasleak ere badituzte beren eman dezagun utsuneak, hobetu beharrekoak. Baina batez ere kezkagarria da niretzat, eta horretan jente asko bat datoz edo gatoz irakasle eskoletan zer gertatzen den. Donostia baten euskeraz bakarrik eskaintzen dira hor dauden espezialitateak. Beraz, nahi eta nahi ez ikasleek euskeraz egin behar dituzte 4 urte horietako ikasketak. Batzuk oso ondo, beste batzuk aparteko arazorik gabe, eta beste batzuk benetan hoien maila ikusita negargarri. Pentsatze hutsak, hoiek hemendik 5, 6, 7 urtera geletan egon daitezkela berdin dit aurreskolan, aurrezkuntzan edo lehen hezkuntzan hizkuntza transmititzen, benetan, hor, eta neurri batean oraindik ere unibertsitateko kide sentitzen naizenez, hor uste dut badaukagula, danon artean, baina badaukagula gogoeta oso gogoeta garrantzitsua egin beharra. Etorkinekin ze politika egin nahi dugun, edabideetan, EITB bere garaian sekulako, ez dakit, iraultza izan zen, baina garai harretan telebista espainiarrak bikate zituen eta etzegon besterik, gero etorri ziren pribatuak eta gero oso zaila iruditzen zait gaur egun ikusita mundua nola doan, bere garaian ETB bat hemengo edabideetan eta umeentzat eta ez umeentzat hori zer izan zen kontuan hartuta horren pareko zerbait, baina egin beharko dira alegintxoak plataformetan, batean eta bestean, eta gero lan mundua guztiok aipatzen dugun kontua da. Lan mundua zergatik da garrantzitsua. Beti ari gara hezkuntza mundua, aisialdia, baina horrek gehienaz ere 15-16 urtera arte eramaten zaitu. Gero etor daiteke unibertsitatea, baleta unibertsitatean euskeraz ikasi duten hoiek, hortik ateratzen direnean zer? Gutxienez eta hoietako asko oraindik ere ingurune erdalduna izango dute. Hoientzat beste ingurune euskaldun natural bat lan mundua izan daiteke. Horregatik, hor ariguneen bidez edo ez dakit nola, hor hasidan edo hor ereiten hasigeran hasitxo horiek nik uste dut horiek indartzeko eta hor estrategia konpartituak behar ditugula lan munduan modu naturalean euskeraren presentzia eta erabilera indartzeko. Eskerrik asko Miren, Jokin, zure hitza. Aipatu dira interbentzio edo eskuartzek nondik nora joan beharko lirateken, esparru batzuk aipatu dira, nik batzuetan gehixo sakondu edo xehetuko dut. Batetik aipatu da hezkuntza aurrera egin nahi badugu komunikagaitasunean edo euskararen gaitasunean gora egin behar daukagu. Hau da, horrek ekarriko du erabileran gora egiteak, eta hori ekarriko du baita ere jarreran alde positibo indartzez. Orduan, lehenengo gaitasunen gora egiteko bi tresna nagusi daude, eta hori baita ere esan da, ezer jarduerari baztertu gabe, bi daude nagusienak, eta bat da hezkuntza, horri buruz hitz egin da, hezkuntza sistema, hor bertan dugu eredu edo sistema osoa eta hor indartu beharko da euskara ikasle hortik ateratzen direnean komunikagaitasun egokiarekin ateratzea sistematik. Hezkuntza sistema aipatzen duenean dana aipatzen dute baita ere unibertsitatea eta barrez. Hori da bat eta bestea da euskaltegien mundu ez. Euskaltegien munduan gertatzen ari dena gaur egun da multzo potoloena daukagula B2 mailan da C1 mailan. Hor da multzorik handiena, euskaltegien euneko 60 ikasletan
dira maila nolabait esateko jasoak, nolabait esateko, o adituen mailak, C bat, eta B2. Hor dago multzo handi bat, eta hor kokatu behar dugu hain zuzen ere erdal elebidunen gehien bat, erdal elebidunen kolektiboa. Hor badago joera bat, egia da, dagoen joera handia dela ikasleen profila ikusita, gero sektore publikoen lan egiteko, edo ez, ziurtagiri lortzearen zer hori badago, nahi hori, bere alde onda txarrekin. Baina multzo handi badago, B2 eta C bat mailara doana, eta euskaltegien erdi baino gehiago, ikasleen erdi baino gehiago, multzo horretan daude. Eta hor, lortu beharko genuke, erdal elebidun horiek orekatuagoak izatea, iruditzen zait. Gero badaude euskal elebidunak, baina gehienak bestek dira. Eta multzo bat indartzen ari dena, da, orain arte eztan indartu da, A bat maila. Eta A bat maila, B maila bajuena da, zuzen ere, 120 ordu edo 140, 160 ordu eskol ordu behar dituena A bat maila lortzeko, eta kolektibo hori ere, profil hori indartzen ari da, eta horiek dira euskarara hurbiltzen ari direnak. Eta horre esan behar da, kopuru altua dela, nahiko altua dela, etorkinen multzoa. Etorkina esaten dudanean da, etorkina zentzu zabalean, badirenak estatu beste autonomia erkidegokoak ona datozenak gehien barlanera, eta baita ere, nazioarteko kanpotik, estatutik kanpo datozen etorkinak. Orduan, hori da, bi multzo nagusiko dira, eta aurrera begira, pentsatzen dugu, uniberso hori, kolektiboiek haunditzen joango direla. Joango dela, batetik, maila jasoa edo adituen maila C bat kolektiboa eta C2 baino hor kopuru txikiak dira, C bat maila eta B2 mailak igotzen joango dira, hoien ikasle hoien edo herritar hoien komunikagaitasuna asko hobetzen da euskaltegitan, eta gero indartzen ari da betik hasten dana eta da A bat maila. A bat mailan daukagun aulezirik importantena da, hasten diren askok eta askok ez dutela jarraitzen. Porrot maila, A bat mailan eta A2 mailan handia da. Itzaiten gabiltzea 50-55, edo ez dula ikastora amaitzen, edo ez dula gainditzen maila. Eta hor daukagu alegin berez egin beharra, hor abian jarri dugu horretara iristeko matrikularen doakotasunaren programa bat, ikasle kopurua asko igo da, aurten 20 inguru igo da ikasle kopurua, baina baita ere igo da ikasleek egiten duten ikastaroren trinkotasuna. Lehen baldin bat ziren ikastaro normala baldin bat zen 20 ordukoa, ikasle guzti horiek matrikularen merkeagoa edo eskuragarriagoa dalako egiten dituzten ikastaroak ere trinkoagoa dira, eta orduan lortzen duten maila ere altuagoa da, hobea da, ez? Orduan nik uste hor dagoela helduen euskalduntzaren esparruan aurrera begirako kontu ez. Aipatu dira euskarazko edabideak, konsumorako edabideak indartu behar dira. Bestetik transmisioa hor dago, esan bezala emaitza onak dira, baina tentu handiz eta adi egon behar dugu hor galerarik ez suertatzeko. Eta baude zenbait programa zehatzak horri aurre egiten diotenak, baina hori adi egon behar dugu eta gainean neurriekin jarraitu eta indartu behar dugu ez. Arnasgunen aipatu da, arnasgunen kasuan neurri desente hartu beharko ditugu, zerikusi izango dutenak harrera protokolekin, eta baita ere zerikusi izango dutenak gehien bat helduen euskalduntzearekin. Hor, arazo bat baino gehiago pilatzen dira, herri txikitan dain zuzen ere da, askotan ordutegi talden osaeran zailtasuna daudela, herri handitan erresagoak dira prestakuntza prozesoi burutzea, herri txikitan zailagoa da, baina hor ere urratsak egiten gabiltza hori errezagoa izan da dinez. Gero beste puntu bat hemen aipatu dena da, erabileren ikuspegitik eremu formalean, administrazioan, banketxetan, lan munduan oroar, erabilera gora doa. Apal, baino gora doa, eta kasu horretan plantatu ez dugun aztu behar da, indartu behar duguna da, sektore publiko eta pribatuen euskaren erabilera garatzeko ditugun programak. Bai, neurri batean oso arautuak daudenak administrazioan edo sektore publikoan. Orain artean hor gehien bat administrazio publikoaren eremuan lan egiten zen, da hori zabaldu da gaur egun sektore publiko osora, eta hori multzo oso handia da, pentsatzen dugun baino handiagoa. Eta orduan, hori urrungo urteotan garatu beharko kontu bada, ze hor aurrera begira erronka dugu eta hor erabileran urtez urte gore egiten da. Badaude auleziak,
baina oro hitz egin da, hor bilakaera positiboa da. Eta beste esparru importantea da, gehiago landu behar dena da, sektore sozioekonomiko pribatua. Gero bestetik aipatu dere aisialdi antolatu nola esateko, hor kontutan hartu behar dugu gune erdaldunenetan, da ez hain erdaldunenetan, hau da taula horretan, kurbo horretan, inekek azaldun den bezala erdiparean dagoen horretan, aisialdiaren ingurun aukera gehiago ireki behar dira euskeraz jarduteko. Aukera horiek irikitzeko gehien bat administrazio publikoak edo sektore publikoak sustatu behar du, bestela oso zaila da. Eta hor aleginak eta behin beharko nituzke eskaintzak, dauden eskaintzak orekatuagoak izateko. Euskaraz ere gehiago goteko eta zenbait kasutan euskarazko horiek ere ugaltzeko. Orduan hori da puntu importantea bat aurrera begira kontutan hartu behar duguna, erdal elebidun horiek ere aukera gehiago izateko euskara erabiltzeko ez. Eta utzi dut azkenerako, etorkinen mundua, etorkinen mundu honetan hitzarmen bat sinatu da Eudel eta Udalen artean eta Jaurlaritzaren artean, harrera protokoloak abian jartzeko, lehen bat zauden protokolo batzuk hori sistematizatu da, euskarak bere lekua dauka, baina hor gauza asko edo programa asko indik abian jarri behar ditugu, etortzen diren horiek euskararen mundura hurbiltzeko ez. Hezkuntzari da bere lan egiten, oraindik gauzak egiten dabil, programa batzuk garatzen dabil, gehiago egin behar dauzka, helduen euskalduntzaren esparruan ere lan asko daukagu egiteko horretan, eta kontutan hartu behar dugu, gerora begira komentatu da fluxuena, eta kontutan hartu behar dukagu urrungo urtetan, urtez urte, hemen etorritezkela lasai, 30.000 herritar urtez urte, urtero, eta hemendik 10 urteren buruan, kopuru handiekin topa gintezkela hemen, euskara ez dutenak ezagutzen, elebidunak badire ere ez dire izango, ez da gazteleraz ere, kasu askotan bai, beste batzutan ez, eta euskara hurbiltzeko erronka handia daukagu multzonetan. Honek eragin ikeragarri izango du, urrungo 10-20 urtetan, gure, norabait esateko, gure euskararen etorkizuna finkatzeko ez. Hor baita ere kontutan hartu beharra dukogu, etortzi diren horien gaur egun, hemen dauden etorkinen 16-30 urte tarte horretan, laurdena etorkinak dira. Gaur egun etorkinak hemen balima dira eguneko 11-12 balima da, halako bi dira gaztek direnak, eta horiek inkorporatu behar ditugu euskarara. Eta bide eraginkorrena gaur egun horientzako eskola prozesua amaitu duten lekuan, eta euskaltegin bidea da beste hori indartzeko, eta ezin bestean horri ezpadiego ja eusten gogor, hemendik 10 urteren buruan zailtasun handiak izango ditugu. Eta hortan utziko nukenik. Oso ondo, eskerrik asko, atera dian gai guztiak ordutako analisietarako ematen du, azken hau bereziki interesgarria iruditzen zaigu, nola ez. Dena dela, denboraz oso justu gabiltza eta idea pare bat edo gehiago jarri nahi nuke mahai gainean. Jon, aipatu duzu, iruditzen zait oso berritzailea dela plantatzen dezuenean o plantatzen denean, gogetagunean, hizkuntza komunitatea eta gizartearen arteko harreman hori nola eustartu euskararen bizi berritzean. Eta segurazko dauka zerikusia, edo nire ulermena mitzat, zerikusia dauka olatu handi honekin. Alegia, nola implikatu gizarte osoa behar den olatu handi honekin, aktibazio olatu handi honekin. Akaso ez da nahikoa izango soilik hizkuntz komunitatea olatu horretan sartzea beharko nukea akaso gizarte osoarena. Nola uztartu biak? Nik uste pixkat kosta egiten dela hizkuntza komunitatea eta gizarte bi perspektibak bereiztea eta aldiberean lotzea. Hortarako behar bada ez gogelako entrenatuta ez, eta gainera ez garari bi gauza oso desberdinez ari. Gu bietakoak gara, gizartekoak gara eta komunitatekoak gara, gertatzen da bakoitzak egitura desberdina duela, bat lurralde eta botere egitura batean ardazten dela, eta beste hizkuntzaren logika batean ardazten dela. Bai bereiztu beharko genituzkena da gizarte politikak zein diren eta komunitate estrategiak zein diren hor.
nik uste badaudela gauza mugakideak, baina bueno, ez gara hortan sartuko ez. Kontua da niretzat hor importantena dela, da esatea, gizarte politikak, lehen aipatu ditugu ardatz batzuk, eta izan daitezke beste batzuk, baina behar dugu ardatz politika bat, ardatz sistema bat, gizarte politika berritu baterako, aurreko hainbat gauza errespetatuz eta hobetuz, bale? Baina bestetik, komunitate estrategiak ere behar ditugu, eta hor nik uste behar dugun gauza nagusietako bat dela euskararen mugimendu sozial dimentsioa indartzea. Eta guk uste dugu hori daukagula ahuldua. Eta besteare oso importantea dela, baina bestearekin bakarrik ere ez duguela egingo, ez? Beste politika askotan ere egiten dira gizarte politikak, baina badago mugimendu sozial bat, taupatzen utopia bat, taupatzen eraldaketa bat, insistentzia bat, zera bat, ez? Eta uste dugu behar dugula berritu eta berformulatu euskararen aldekotasunaren mugimendu sozial transversal bat politikoki eta barrez. Eta horretako ere behalnitza berriak ditugula, orain dela 20 urte ez genituenak. Badaude berri batzuk, ez? Orain dela aste honetan bertan aurkeztutako ideak, eta, baina ia gai garen ordenatzeko eta ondo egiteko gai hori, ez? Nik uste hori dela gure proposamenaren alde oso bat, ez? Eta gero baita ere pixka bat ulertu egin behar dugula, bakit resistentziak egon direla, ez? Hizkuntza komunitate kontzeptua barneratzeko politikoki. Baina soziolinguistikak neurri baten horrela funtzionatzen du. Hizkuntza komunitate gaina transfronterizioa izaten da. Askotan gehienetan, gure kasuan ere hala da. Eta guk gizarte politika egin dezakegu era begira, baina komunitate politikak egin behar ditugu beste maila batean, eta mugimendu sozial bat antolatzea ez da Jaurlaritzaren lana, eta iruditzen zait bi horiek ulertu eta elkarrekin lotu behar ditugula. Bai, gai interesgarria iruditzen bazaize, 5 minutu daukagu galderak norbaitek egina izango balitu, badago tartetxo bat. Eskerrik asko. Galdera edo galdera erretorikoa, ja que omen zaudeten joki eta bar, joki nabekoa denez berari behira nau. Nik eskolak ematen ditut unibertsitatean, ematen ditut eskolak, eskerrik asko Miren esan duzu nahitik, etorkizuneko irakaslei. Aurten eduki ditut lau talde horretan, lau ikastalde horretan, ez da hon euskeraz berba egiten duen talderik, barneko talderik. Bai bikote batzuk, talde baten, bakarrik eta beste taldietan, zero. Horiek izango dira, hemendik eta 50 gutxi gora bera, uztailean izango da irakasle titulatu. Horiek dira, datozen. Euren artean ez dute egiten. Jonek komentatu du horren bilakaeraz eta hori. Nik, gero euskara irakasle batek esaten zuen, el milagro de la euskera, zera euskara jakin gabe eta erabili gabe, eta gano erabili gabe, zelan eta daitezken alago notazak izaten direta, euskararen irari. Guk ez dugu penkatzen. Guk penkatuko genuke, edo guri penkatuko ligukete segurunera, edo gutariko askori, eta orduan guk irakasleok ez dugu penkatzen. Euskara dela eta orain A bat maila eta A bi maila okorrezpanau debalde daude, debalde eileko zera. Behintzat, gurean, hau da, hezkuntza irakasleak formatzen ditugun horietan, hezkuntza fakultate edo denolako izena duena. Litzateke bidegragarri izango instituzioetatik bideratzia gurean, euskaltegiak egotea gurean, esateko, penkatu duzu, joan horra bera. Nik ate hori, ez dut ikusten, baina bai dut pentsatzen, hori ate hori behar dut. Nik igezlenean, nire naiz arrarotariko bat,
nola egin behar dudan hau hobetu iteko, eta esaten nuen, eske, zuz joan zara, D eredura aurrezkuntzan HH bostean, joan zara D eredura lehen hezkuntzan, joan zara D eredura DBH, eta ni penka gauza ditut? Penka hori kendu nun. Baina, claro, nik eske irten biderik ezin diot, zesan zengo diot. Joan eta ordaindu euskaltegira gaur ez dakit. Asteon bate izan dio euskaltegira. Ze bakit edo behintzat usteot ordain dezakela. Baina nik horreri ezin nion esan. Euskaltegiak behar ditugu fakultatetan. Penkoak agertzeko, eta penkoak behar ditugu. Nik bat. Bera retorikotzat katu egin. Bai, erantzun baino gehiago komentario bat horren ingurun. Bai lanbide heziketako ikastetxetan da, asmoren bat badago bertako, hor gertatu zaigu adibidez, zebat maila gaztentzako eskola garaian abian jarri da programa bat hori matrikularen doakotasuna sustatuz. Eta da 16-18 urteko gaztei gehienak batxilergoa egiten dabiltzenak, DBH bukatuta batxilergoa egiten dabiltzenak, eta gehienak lehen urtekoak dira. Bigarrengoa ja selektibeden sartzen dira, eta burua beste leku baten daukate. Lehen mailako asko matrikulat. Hor, izugarrizko uholde izan du. Hau da, ikaslea bera jabetzen da, daukan mailarekin, gerora begira bai ikasteko edozein gradu dena delakoa, daukan euskera komunikatzea gaitasun maila hobetu nahi du. Ez da orduan, hori izugarrizko kolpe izan dugu, beste urtetan aurreikusten baziren, 1700-1800 ikasle ikasturtean hasiko ziela, halako bi hasi dira. Hor badago premia bat, ikusten da premia bat, eta hor, eta gero egia da askok eta askok aitortzen dutela, azterketa egiten direnean, bere alde honda txarrekin, idatzi behar dira bi folio, idatzi behar dira 300 hitzeko txosten egituratu bat edo artikulu egituratu bat behar da. Ez da horretan otu, eta horretan trebatzen dira beste euskalte egiten ez. Eta premio hori nabarmentzen dute joaten dira, baina da programa zehatz bat batzu izutzen, eta da ez dago ez du olako loturarik unibertsitate edo graduekin da bar, da berein euskara maila hobetzeko. Ez badaude puntualki zenbait ikastetxe publiko, pribatu, lanbide heziketako zentru, ikastolak, programaik badituztenak, baina ez dago gaur egun hori horrela egituratuta ez. Eskerrik asko guztioi, Jokin Azkoe, Miren Azkarete eta Ion Sarasua. Azken hitz bat, eslaike? Nola kenduko dut nik. Nik uste, Iñaki Llobarresok ekarri duen analizierekin gertatu ala pixkat jendeak esan duela. Klaro, bai, nik pentsatzen nuen, intuitzen nuen hori ez, baina orduan zatik ezen duen esaten orduan. Eta zeatik are gutxiago etzen duen horrekiko politika koherente bat egiten, ez da? Eta nik uste, askotan burari trampa egiten diogula gauza hortan, ez? Ni dakiala adibidez badago beste, antzerako entornoan adibidez ikerketa bat, migrazioak, espero de migrazioak ekar dezaken inpaktuari buruz, ez? Eta ez da posibilidad berdinak gertatzea, ez? Horren ondorioak atera, eta nik ere pentsatzen nuen hori, eta zeatik orduan etzen duen esaten. Eta zergatik orduan etzen duen horrekiko koherentea den politika egiten, ez da? Espero, uste dut horrelako zerbait gertatu litekela gai honekin eta beste batzuekin ere. Ados, orain bai, eskerrik asko guztioi, eta, atxedentxoa daukagu, orain. Eskerrik asko.
Eguerdion, hiru eragile garrantzitsu dauzkau hemen, eta eragile dien aldetik egingo dizkiet galdera bana, galderaren ondoren emango diet bakoitzari erantzuteko aukera nahi izan ezkeo, lehenbizi aurkeztu inberko nituzke, eneko bide gain, ez dizkitzut medaila guztik esango noski, luzerako izango nukelako, eta berdin bestei ere bakarrik esan, Mondragon Unibertsitateko irakaslea, kazetaritzan bide luzea indakoare aldi berean, eraberian literaturan ere bide oparoa, saiakeran bereziki lan esanguratsuak egin dituena, Oskar Zapatan ere ezkerreta, Euskara elkarteak ezautzen dituzuzuk, errotik, Okerrezpanago Atarrabiako karrika luzerekin, ekin zenion bide horri, laban ere aitu da, buru belarri, pentsatzen du, topagunean ere esanguratsu, zure lana, 2004az geroztik Okerrezpanago, eta, orain taupa dezue izena, ezta? Horre buru belarri. Eta azkenik, Erramun Osa, horrek bai ez du aurkezpenik merezi, seguru aski, hemen euskaltzainez inguratuta gauden hontan, baina esan dezagun Euskaltzaindiako idazkari orde izan aurretik, izan zela ere AEKako arduradunetako bat, luzez, ikastolen elkartean ere aritua dela, eta beraz, ongi asko ezagutu duzula, euskalgintza edo nola baita esan da, barrendik. Eta hemen txedikoa, lehenbiziko galdera, ingo nioke eneko bide gaini, irakurringo dut, zehaztu zait. Egoera larri honetatik ateratzeko, estrategiak behar ditugula, ezinbestekoa dugula, esan dugu, behin da berriz, modu askotara. Aldiz, politikaz ez dakit askorik hitz egin dugunik, eta nik ikusten dudana da, gero eta indarra handigoak ditugula Euskal Herria zentrifugatzen dutenak, ezta? Eta zuek hirurok kasualitatea izango da, edo nahita, Euskal Herriko lurralde administratibo diferentetakoak zarete. Pixka bat zuri galdetuko izu, seguraski ahulena iparraldea dugulako, zein neurritan da beharrezko zentrifugatze horri aurre egiteko, aurre egitea, ez dakit, euskarari bultzada hori emate alde, ez da? Zen neurritan dan ideologia bat edo beharrezko? Egunon. Ipar Euskal Herritik behiratuta hasiko naiz behar pixkat mintzatzen, zeren eta gaur datu eman diren datuetan gauza asko aipatu dizkigu Iñakik, eta garbi aipatu da, behin eta beste, Ipar Euskal Herrian egoera ilunagoa dela, arrisku handian dagoela euskara. Pentsatzen bat datuak ere ez dauzkagula, datuak ez dira hain zehatzak, badakigu joerak okerrera doazela, ez dut emango datu zehatza, baina duela aste bat edo bi atera da orain hezkuntzan iparraldean zein diren ereduen arabera zenbat ari diren euskaraz ikasten. Ipar Euskal Herrian simple da, murgiltze eredua edo D eredua litzatekena ikastolek eskaintzen dute, eta iparraldean frantses eskola deitzen dugunak, eskola publikoa edo eskola pribatua, hor eskaintzen da, eskaintzekotan sistema elebiduna edo hemengo B eredua izango litzatekena. Orduan, baikortzat bezala ematen diren datuetan dira, ikasleen ehuneko gero eta handiago bat ari dela behintzat B ereduan ikasten, Gero hasten bagara behiratzen haur hezkuntza, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzako datutan ikusten da euskaraz irakasten dela, euskara irakasten dela zenbait ikasgaietan 10-11 urteak arte, lehen hezkuntzan eta haur hezkuntzan, ben ikasla kolegiora eta lizeora joaten direnean, hor eskaintza guziz gainbera joaten dela,
Eta datu horiek ez dira aurtengoak bakarrik, errepikatzen da joera hori nik uste, noski, Frantziako eskola publikoaren sisteman, Frantziako hezkuntza ministerioak hartzen ditu erabakiak horretan, eta beraz, apustua da, aspalditik, ez dakit aurpegia zuritzeko, Frantziako ere aurpegia zuritzeko edo egiten duen, Euskara pixkat irakatsi aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan, gero ez. Kontua da, aur horiek, 10 urteak arte, Euskara pixkat ikasi dutenek, pentsazazue lehen entzule batek aipatu du, eta hemen ere aipatu da, unibertsitatera heltzen diren, eta D ereduan ikasi duten, hemengo hainbat ikaslek ze Euskara maila duten, eta hori, 18 urteak arte Euskaraz ikasi dutenean, pentsazazue, Ipar Euskal Herrian, 11 urteak arte bakarrik Euskara pixkat ikasi dutenek, eta gero ez dutenak Euskararekin inolako kontakturik, 20 urtekin ze hizkuntza maila duten Euskararekin. Orduan, iruditzen zait, hor, irmoki erran behar direla gauza batzuk, eta Frantziari dagokionez, niminoa, izan daiteke niminoa ukatuz Euskarari Ipar Euskal Herrian, Frantziak segitzen du 19. mendeko Jules Ferriren politika bera, Euskararen suntsitze politikan. Eta duela hiruzpalau astekoa da, behar da pare bat hilabetekoa, Macronek berriz ere bota du, ez Macronek berriz ere, Frantziako presidente batek edo Frantziako gobernu buru batek edo gobernu guztietan bada bat momentu batean botatzen duena hizkuntza haiek eskualde hizkuntza deitzen dituzten hoien kontrako adierazpen borobil bat, ez? Hori da Ipar Euskal Herriko egera, ordan, zuk aipatu zuen galderera itzultzeko, ze gaur aipatu dira hainbat norabide edo ideia eta abar, eta noski hemen aipatu da baita ere, indarra Euskarak izatekotan Euskal Autonomia Erkidegoan du bereziki, eta Nafarroan zati batzutan pixkat, iparraldean gutxi ez, mehatxupean dago. Orduan, hemen bada beste arrisko bat, badakigu Frantziak Euskara zapaltzen duela guziz, baina galdera da, eta horreko Euskal Herriko eragilei eta erakundei eta inporta ote zaigu Ipar Euskal Herri. Ipar Euskal Herria, Ipar Euskal Herriko biztanleen 10%, Ipar Euskal Herrian Euskara galduta ere, Euskara ez da horregatik desagertuko. Hori realitatea da. Ez du kuantitatiboki ez du nahiko pixu, ez du pixu handia. Galtzen baldin bada, galdu da, baina segitzen baldin badu bizitzen Gipuzkoan, Araban eta Bizkaian, Euskarak segituko luke bizitzen. Baina, hori asumitzen da, hori beste galdera, ez? Orduan, jakinda antolaketa politiko horrek guziz kaltetzen duela Euskararen egoera Ipar Euskal Herrian, pentsatu beharko diren politika horiek ere antolaketa administratiboaren gainetik pentsatu beharko dira orekatzeko pixkat zenbait halako desorekak, ez? Gero behar gehiago segituko dugu. Egun hon lehen bizi, pixkat katarra opor batekin, baina amintxe nago. Ez dakit igual, harik eta simple bat egin dezakegu, eta behar bada duela, ez dakit, duela berroi urte pasatxo, gure burua ispilu baten aurrealdean jarraiko bagendu, nun genduen eta garregunean nun gauden, behar bada hortik hasi beharko nuke ikusteko, behar bada zertan aurreratu dugun eta zertan ez. Ni akordatzen naiz, 18 urte bete eta gutxira, La Esperanza deitzen zen autobus konpainia batean joaten nintzela Ondarroatik Bilbora. Eta Bilbora gutxitan joaten ginen, oso gutxitan, eta joaten ginenean gainera inguruan, nola ez, lagunez inguratu eta euskaraz hitz egiten genuen. Nez eta Bilbon zen. Aldiz, ikasketak egitera Bilbora joan nintzenean, kontuaratu nintzen bakarrik nengoela eta inguruan mundu guztia edo gehiengoa zela erdalduna. Eta beraz, euskaraz bizitetik gaztelaniaz bizitzera, kaso horretan, igaro behar izan nuen iaia ohartu gabe. Klasak ematen hasita Txuriko eskoletan, iruditzen zait jendearek erakusten zuen gogoa,
euskara ikasteko. Diru laguntzarik ez zegoenean, baldintzak eskasagoak zirenean, eta nondik ateratzen zuen hori, gogo hori, indar hori, behar hori, euskarara aurreratzeko, beren seme alabei gutxienez berba batzuk euskaratzekin alizateko. Eta demoraren joanean ze galdu dugu bidean. Eta iruditzen zait, ez dugula behar bada asmatzen, bidean ze galdu dugu. Eta bidean galdu dugun horrek behar bada aukerak ireki baino itxi dizkigula hizkuntzaren indar berritzerako. Hau diot, ze pentsatzen dut, hitz egiten dugunean nora iritsi garen eta nondi gentozen atzera egiten baldin badugu 50ko hamarkadara, 60ko hamarkadara, 60ko hamarkadan geneuzkan baldintzak eta hemen, bueno, ja gutxi dauzkagu, baina ez ginen gauza izan bakarrik euskarari eusteko. Euskara indar berritzeko lanabes berria sortzeko ere gaitasuna izan genuen. Eta horretarako nire ustez, irizpidetariko bat izan zen auzolana. Askotarikoen artean egin genuen sarea gure izateari, gure hizkuntzari, gure kulturari ez bakarrik eusteko, baita ere bizi berritzeko molde berriez aberasteko erakargarri bilakatzeko. Eta horrek ekarri zuen momentu jokin batean autogobernu erakundeak berreskuratu zirelarik, ez beti gorako bultzada bakarrik baita ere goitik berako borondate batek indar berritzeari bultzada handitxan mar bat ematea. Uste dut azkundeak izan duela bere ibilbidea. Gertatzen dena da gure azkunde hain handi batean belaunaldi gazteenetan zentratu dela eta horrek ikuspegi soziodemografiko batetik badauka bere esplikazioa. Eta uste dut geuk ere desmontatu behar ditugula zenbaitetan zenbait baieztapen. Nik zenbaitetan entzuten dudanean, D-ereduak ez du funtzionatzen. Garai batean duela 30 urte funtzionatzen zuen D-ereduak. Datuek esaten digute, garai batean D-eredutik euskararen ezagutza hobea zekarten pertsonak geneuzkala gaur egunean baino, behar bada esplikazioa izango da D-eredua bera pixka bat edatu dela batez ere euskara oso baldintza zailetan dagoen espazioetara. Eta D-ereduan benetan badaukagu margenik esposizio denbora azteko? Guk ikastoletan egin genuen azterketa bat, ez geneuka margenik. Ez dago margen errealik kurrikuluna kontuan hartuta ezpada hizkuntzen irakaskuntzak entzen dugula D-eredutik. Proposatzera goaz ingelesaren irakaskuntza, frantsesaren irakaskuntza, hezkuntza sistematik kanpo atera behar ditugula D-eredutik, D-ereduan. Hala pentsatu behar dugu ikastoletan ere izan genuen beste hausnarketa bat, arazoa gehiago dela, estekadurak ikasmaila batetik bestera, erabiltzen ditugu materialak, metodologiak, atxikimendua, en fin, horietan egin behar dugula benetan jauzi importante bat. Orduan, administrazioan, nik ere behar bada baieztapen gehiago, baieztapena baino zalantza dauzkat. Arazoa da gaur egunean administrazio publikoan hizkuntza eskakizunen alorrean gutxi batzuen inguruan gertatu diren erabakiak. Ala aukera bada 80ko hamarkadan biztanleriaren eta batez ere askozaz ere enplegatu publiko gutxien zeudenean 4% zen elebiduna eta gaur egunean 70% administrazio publikoan euskara bilakatzea lan hizkuntza. Ze, klaro, hitz egiten gabiltza esparru sozioekonomikoari buruz, baina ez du hitz egiten aukera dentsitatearen aldetik eta aukeren aldetik askozaz aukera zabaloak irekitzen dizkigun administrazio publikoari buruz. Eta horrela joan gaitezke esai. Iruditzen zait, nahi balin badugu, bizi berritzari olatu, bizi berritze berri bat eman, behar dugula akordio berri bat. Eta akordio berrosatu behar dugu belaunaldien artean, jatorri ezberdinetako pertsonen artean, eta behar dugu baita ere alderdi ezberdinen eta sindikatuen ezberdinen artean. Ez hegemoniaren klabean, ez abertzaleen klabean, ez abertzaleen arteko hegemoniaren klabean, baizik eta herri gisa.
Eta hein handi batean iruditzen zait, bizi berretzeak eman dizkigun aukerak baliatu izan ditugula horrela jokatu dugunean. Ze bizi berritzea ez da elementu lineal bat. Ontzi bat hartzen baldin badugu, ontzi horrek zulatuak ditu, eta kontua da, ontzi horretara zenbat ur berri ekartzeko gauza garen. Ze globalizazioari buruz hitz egiten gabiltza, Frantziari buruz hitz egiten gabiltza. Nire buruari askotan galdetzen diot, ondo dago Europan euskarari ofizialtasuna ematea. Baina ez ote da baita ere eraginkorrago Espainiako administrazio publikoan euskarari egiazko lekua ematea. Ez da egingarriago, benetan horretan sinisten badugu. Ez da errazago, Osakidetzari buruz hitz egiten dugu bakoitzean, medikuntza ikasketak egiten dituzten ikasle horiek eta Madrilera joan behar izaten dutenek gaztelaniazko azterketa bat egitera, azterketa hori euskaraz egin dezaten. Ze horrek ekarriko du hainbatetan dereduan ikasi arren, gaitasuna izan arren, jende askok egiten duelako autu bat, dakielako gero ondoren, gaztelaniaz egin behar duela azterketa hori, eta bere bizitza baldintzatuko duela horrek. Hau da, baditugu nere ustez etxerako lanak, egin behar ditugunak, eta askotan uste dut ez ote gabiltzan pixkat itxurakerietan. Eta berdin, amaitzeko, euskara behar du erakargarri bihurtu, badakita hau da lelo bat, behin eta bereiz azpimarratzen duguna. Niri hainbatetan euskaran inguruko hainbat jarduerak deserosotasunak ere egiten dizkidat. Ez naizelako eroso sentitzen. Ez naiz eroso sentitzen. Euskaltzalea naizela uste dut, nahikoa demostratu duela uste dut, baina ni ez banago eroso oso zaila da jendea erakartzea euskararen mundura, ez baditxu gauzak, benetan aniztasun horretatik planteatzen eta aniztasun horretatik kudeatzen. Ederki. Oskarri egingo diot bigarren galdera, etxeko lanak eta jauziak aipatu ditu Erramunek eta zuek hain justu hortan aitu zeate, Euskara elkarte asko 80ko hamarkadan sortu ziren, militantzian oinarrituak, asko guain jauzi bat proposatu dezue, taupa elkartean, topagunea ateatzen zain gabe, pixka bat esplikatzea eskatuko dizut ze jauzi dan hori eta nola ikusi dezuen behar hori. Egunon, eskerrik asko, Jurre. Plazera handia izan da zu entzutuko aukera izatea gaur. Bueno, hogeita zortzi urte dira Euskal Elkarteen Federazioa sortu zela. Justu garaitzu berean, ni oraindik nengoen Sarrairok zuzentzen zuen Euskaltegian, eta ekin genion herrian ere Euskal Elkartea sortzeari, ezta. Hori joan zen ugaltzen, 80. hamarkadan herri askotan, eskualde askotan eratzen joan ziren, eta batez ere militantzian oinarrituta hasiera batean, baina identifikatu zituzten utxuneak edo betetzeko lanean hasi ziren. Ez da hortik sortu ziren tokiko komunikabideak, kultura eskaintza, aisialdi eskaintza eta bar. 3 urte dira, gogoeta sakon batean sartu ginela, ikusita, onaino iritsi gara egiten dugun modu honetan, egin da, baina gehiago behar dugu. Eragin nahi dugu, eragiten duguna baino gehiago. Bi prozesu nahiko modu paraleloan eman ziren, bat Nafarroan landu genuen azterlan bat egin genuen euskaren aldekotasuna handitzeko zeintzuk aukerak, diskursoak edo praktika baliagarriak izan daitezken, eta bigarrena batera jauzi deitu genuen prozesua, eta ura izan zen prozesu parte-hartzaile handi xamar bat, 200 bat lagunekin ere, Nafarroan ere horren beste jenderekin egon ginen, eta hortik atea zen, gogoeta zen, erabileran jauzi bat emateko beharra ikusten baldin badugu agente gehienek, eta konfirmatzen da erabileraren garrantzia eta gaitasuna lortzeko eta nola elkarri relazionatzen diren, zeintzuk izan ditezke gizarte honetan, Euskal Herriko gizartean eman behar diren baldintzak, ezta? 5 baldintzetara ekarri genitun, gogoeta horretan horiek ziren agertu zirenak, lehendabizikoa
ikusten genuen gu ginen eta beste eragile sozialekin batera garen euskaltzaren mugimendu soziala baino indartsuago, mugimendu sozial indartsuago bat behar genuela, irekiagoa, erakargarriagoa, eta horretan bai diskursoetan, bai praktiketan eta bai egiteko moduetan aldaketak behar genituela. Ikusten genuen ere euskara hegemoniko izango den arigune, hitza erabiliko dut, arnasgune funtzionala ez baitzait iruditzen guztiz egokia, arigune gehiago behar genitula eta gogoeta egiten genuen hirigune ingurutan bizi garen euskaldun kopuru ikaragarria handia da. Arnasgune zen dezagun fisikoak sortzeko zailtasunak baditugu, egin dezagun bide arigune funtzionalak edo eratzen eta bar. Eta hor aukerak berriak sortzen hitz egin ahal izateko, euskaraz bizi ahal izateko, ezta? Ikusten genuen behar genuela nolabait diskurso eta praktika berriak edo eraikitze horretan behar genuela bestelako faktore batzuk sartu, nola egin erakargarri euskararen mundura hurbilpen hori, ez da, eta ikusten genuen Euskal Ardatz herri proiektu ilusionagarri bat sortzeko urratsak ematen segitu behar dugula, ez da, baina garbi ikusten genuen zerbait gehiago eta ezberdin eskaintzen hasi behar genuela, ez da. 3 puntu horietan zentratuta ikusten genuen, hemen harreman sare sendoak ugaldu behar ditugu, zabaldu behar da, kokatu behar gara, Jonek aipatzen zuen gizarte oso horren barruan, hizkuntza komunitatearen kide gisa, baino baita ere, hasi behar genuela euntzen konplizidadeak eta zera bestelako agenteekin, bestelako eragile sozial, politiko eta ekonomikoekin. Eta bosgarrenez, noski horre guztiek egarri beharko luke akordio soziopolitiko berriak, bai, eragingo dutenak benetan behar ditugun neurri horiek lortze bidean, ezta? Lurraldeka egoera ezberdinak ditugu eta hori guztia kontuan hartuta eta erritmo ezberdinak eukiko ditugula onartuta, baino akordio soziopolitiko berriak behar ditugula benetan erabileraren aroan sartuko bagara, hori ikusten genuen. Lehendabizikoari lotuta, euskaltzalen mugimendu indartsua irekia eta zeharkatzailea eta zera horretan ikusten genuen gu geuk aldatzen hasi behar genuela, ez da, gu geuk urte luzeetan Euskal Elkarteen Federazioa izan ginen, 2010an euskaltzalen topagunea izendatzera pasa ginen, hor pizka saiatu ginen nolabait irekidura bat provokatzen mugimenduan, eta, ja 2023ko azaroan izan genuen kongresuan, garbi ikusten genuen euskaltzalen mugimendu indartsuago, irekiago egin nahi baldin badugu, Euskara Elkarten eragin eremutik haratago jo behar dugu, eta era horretan antolatu nahi ez diren euskaltzale herritar horien guztiengan iristeko modu berriak asmatu behar ditugu. Hortik sortu da Taupa euskaltzalen mugimendua, eta horrekin egin nahi duguna da batetik lagundu euskaltzalen mugimendu sendoago bat eraikitzen, eta bestetik herritar era guztitako herritar euskaltzalekin modu zuzenean konektatzen. Hoi dira pizkat guk definitu ditugun baldintzak, eta hor, une honetan batez ere sozializazio fasean gaude. Eta Taupa, larun batean orkestearen zera horren ondorio bat izan da, ezta? Bide berriak eta planteamendu berriak jorratzeko asmoa, eta nahia. Oker Espanao, prentsan irakurri dudanagatik, Ipar Euskal Herrira ere, esan nahi dute lurraldetasunari ere garrantzia eman diozue eta pixka bateneko horekin lotuz hortan ze plan daukazuen galdetuko dizut. Zorionez, orain dela 3 urte iparraldean eratuak edo antolatuak zeuden kultura elkarteak, euskara elkarteak eta erabaki zuten batzea federazioa, euskara elkarteen federazioa. Gaur egun
han dauden elkarteak topagunearen edo tauparen bazkide badiren. Hor zer egin dezakegu, haiei entzun, haiei lagundu, egoki ikusten duten moduan, eta haien ondoan egonik, ezta. Hori da ikusten dugune, eta hor badago oraindik neko kongia saldu duen moduan, administrazioa ez da bat ere alde, eta traba jartzen ditu kontinuamente, eta hori da gauza bat bazkideekin batera bizitzen ari garena. Bueno, bai, gero Ipar Euskal Herriko traba horienak nabarmenak dira eta zailtasun handiak administrazioaren laguntza, administrazioa Ipar Euskal Herrian dagoen administrazioaren ez da laguntzeko dagoela, baizik eta trabatzeko dago, ez? Eta zenben neurri hartu pixka bat itxurak egiteko, beraz hor zailtasun handiago bat badago, ez? Gero, bai, komentatu nahi nuen zelotuta dago. Nik uste dut Euskararen egoera, Ipar Euskal Herriko egoeraren eta demagun Euskal Autonomia Erkidegokoaren eta egin batean Nafarroakoaren arteko desberdintasuna, Euskararen egoera hori esplikatzen du menpekotasun politiko mailak. Garbi da, Euskal Autonomia Erkidegoan autonomia erkidegorik ez balitz, Bizkaia Araba Gipuzkoa ez balitz autonomia erkidego batean eta antolaketa administratibo dauka antolaketa administratiboarekin, gero gauza asko ejan genitzak ez, baina Euskararen egoera etzen izanen orain dagoena, ez? Ez da ere egin mugimendutik egin dena indagari esker. Ipar Euskal Herrian egin mugimendutik egiten dena da oraindik ere Euskarari biziraupena bermatzen dion indar bakarra ia, ez? Eta igadura bat badago. Lehen Iñakik erakutsi duen komentatu nahi nuen hori, igogailu ez, eskailera mekanikoen irudia Ipar Euskal Herrian oraindik eta bortitzagoa da, ze eskailera horiek oraindik abiadura handiagoan doaz beraka, eta gaine askoz jende gehiago doa gainetik bera, ez? Orduan, hor eragitea zaila da. Dena den, Ipar Euskal Herrian hizkuntza gatazka agerian dago eta jendeak bizi du. Eta ikusi besterik ez da, azterketak euskaraz dabiltzan gazteak, gaztek hori bizi dute, euskaraz ikasten dutenek, gero ezin dute ez daukate aukerarik beren azterketak euskaraz egiteko, azterketako ez guztiak behintzat, eta hor badago, haiek bizi dute hizkuntza gatazka hori, ez? Hemen behar bada hizkuntza gatazka estalpean dago gehiago. Tarteka agertzen dira zenbait elementu edabidetan eta baina ematen du ez dagola, ez? Eta badago, menpekotasun politikoarena nahi ala ez, saiestu ezin den kontzeptu bat dela, ez? Hemen erakarri behar duela euskarak dudarik gabe eta lan bat egin behar da horretan, ez? Egoera, menpekotasun egoera horretan, euskararen aldekoak eta euskararen alde jagiko direnak gero eta gehiago izan daitezen, eta hori proiektu indartsu batek eta eraginen du, baina kontuan hartuta beti ere ez dugula jokatzen maila berean erdarekin lehiatuta. Demagun hemen film erromantiko zer batean, eskola batean pasatzen da, eta hasieran badago mutila gaiztoa, baina kirolaria eta edera eta hola, eta beste mutila da iak bat neska horrena oso laguna dena, baina iak bat friki bat bere horrena galetuen dagona, ez da bate erakargarria fizikoki, eta izango munduko txintxoena eta dena, bukaeran gaiztoak irabazten du, gaizto eder hori bihurtzen da txintxoa eta hola, ez? Orduan, erakartzeko horretan ez dugu jokatzen baldintza beretan, eta ikusentzunezkoak aipatu dira lehen adibidez, ez dugu jokatzen Netflix, Disney eta HBO-ren parean ez ditugu erakartzeko
karta berak, edo bideo jokoak, edo ez dakitzer. Hor, identifikatu behar ditugu, eta batzuk identifikatzen ari dira hortan, zein diren gure kartak erakargarri izateko gure proiektua. Zergatik etorri behar dute Euskarara. Euskaraz ikasten ari diren horiek guztiek. Mundu askoz ederragoa baldin bada erdaraz. Nik ez dakit, nik igual beste hausnarketa batzuk igual ez da. Uste dut Iñaki epatu duela lehen Irlandako ereduarena. Uste dut bibliografia tekniko-zientifiko zabala dagoela aztertzen duena Irlandako bilakaera soziolinguistikoaren motiboak, zeintzu diren besteak beste, badakigu, abertzaletasunaren sektore baten ustea zela, lehentasunak eta indarra jarri behar zirela independentziaren lorpenean. Eta hizkuntzaren kontu hori gerorak utzi behar zela, eta independentzia lortu ondoren, orduantxe, egitura berrietatik egingo zela Demaseko ahalegina gaelikoa berreskuratzeko. Geroak erakutsi digu, askotan jartzen duzunean halako egur multzo bat, eta egur multzo horri gainaldean jartzen diozulari periodiko zati bat sua emateko, sua behin paper hori amaitzen denean ez duela egur horrek zurik hartzen. Azkenean, barnean, zurik ez daukalako. Eta Irlandako bilakaeraren, bilakaera zertzen baldin badugu, eta hortik behar bada atera berko genituzke ondorioak, norbaitek pentsatzen baldin badu, goitik berako dinamika indartsu batek, gainera gutxeneko adostasunik ez duena, eta gutxeneko sostenku zabala ez daukanak izartean, ez dut uste, zuzen gabizanik, eta aurrera bidean inora eramango gaituenik. Behar da, beiti gorako dinamikak, eta behar da baita goiti berako dinamika indartsua. Biak behar ditugu uztartu, aldi berean jarri, alineatu, hizkuntzaren bizi berritzeri bultzada berri bat emateko. Badauzkagu aukerak, nik uste dut hainbatetan mezu ezkorrak eta alako kontuetanako ikuta gauden ezkero, en fin, lantzean behin uste dut hizkuntzaren edo hizkuntzarekiko kezka gainera ez da gaurkoa, Etxepare irakurtzen baldin badugu, seguru nago Etxeparek bertsoak idatzi zituenean ere kezka hori zeukala, edo Leizarragak, eta zer esanik ez, Elbira Zipitriak eta enpara hauek, ezta? Bigarren kontu bat. Nik uste dut horre paradigma aldaketa behar dugula hor. Pentsatzen dugu, hizkuntza politikaren alorraz arduratzen diren sail bat jarriz gero, eta sail hori jarrita lehendakari izan edo ez dakin non, horrek soluzionatuko dituela partez gure gabeziak. Eta nik uste dut gure problema dela, ohartzea berdintasun politikekin gertatu den antzera, hori ez bada sail guztien ardura. Ezer gutxi daukagula aurrera egiteko. Berdintasun politiken aurrera bidearen eta arrakastaren, iritziak gero, en fin, hor denetari ateratzen da, baina iruditzen zait, arrakastaren oinarrietako bat izan da, berdintasun politiken ardura ez dela sail baten ardura izan. Hirugarren kezka bat. Uste dut, Iñakik egin duen azterketa horretan badago faktore bat, hainbatetan kontuan hartzen ez duguna. Gure biztanleria ez da egonkorra. Etzen egonkorra 20. mende hasieran, migrazioaren aldetik olatua ondixamar bat etorri zitzaigulako, etzen egonkorra 50ko hamarkadan 60. zor ere migrazio holde inporten bat etorri zitzaigulako, eta ez da egonkorra gaur egun. Aldi batean gure biztanleria nahikoa egonkor mantendu izan da, aldi batez. Baina hori, gero eta zera indarra handiagoarekin aldatzen ari da. Uste dut ez digutela inolako mesederik egiten, harrera politikak eta Euskal Herria bezalako kontuak aurrez aurre jartzen ditugunean. Gure herria zer izan behar baldin badu, hizkuntza bizi berritzeko harrera herria izan behar du. Harrera herria, iraganen izan garriolako, izaten segituko dugulako, eta horiek gabe ez daukagulako aurrera biderik. Eta horren horre aldatu behar ditugu migratzaileekiko dauzkogun pertzepzioak. Migratzaileek nola ikusten gaituzte. Ez ote gaituzte ikusten Euskararen inguruan dabiltzana klase sozial maila batekoak, euren kezkak eta euren itxarobideak bestelako batzu direnean. Nola ikusten gaituzte gazteek? Nola ikusten dute gazteek Euskararen kontua?
Zegu bai esaten dugu, abadeak Elizaren aurrean predikoa botatzen dituen eran pekatua egitea zer den. Baina ez dakit oso ondo konturatzen garen, jendea ekarri nahi baldin badugu, eta jendea bilakatu nahi baldin badugu, euskararen bizi berritzearen ingurura ekarri nahi baldin badugu, ez dugula erakarri behar protagonista bilakatu behar ditugu. Eta protagonista bilakatzeko ulertu behar ditugu haien ezintasunak, haien aurreritziak, baita ere alderdi buruz hitz egiten gabiltzanean. Ikusi behar ditugu non dituzten aurreritziak, non dituzten kezkak, non dituzten baita ere proposamenak, ze hainbatetan guk ikasi behar du, nire bizitzak zoza erakutsi baldin badi izan da, baliatu behar ditugu aukerak. Aukera baliatu behar ditugu. Eta ezin ditugu askotan problema dauzkagunean, inoiz erabiltzen dute adibide hori edo analogia hori, ez da? Gorbeiara iristeko zaitasuna dauzkagunean, nekez iritsiko gara errazago gorbeiara, eber espunda jartzen baldin badugu helmuga. Arazoa ikusi behar dugu, gorbeiara iristeko zaitasuna gaur egunean, gaur egungo gizartean, munduan, gizarte globalizatu honetan, non dauzkagun. Euskal Telebistari buruz matematik egiten du, ez dakit, pentsatu egin beharko nuke Euskal Telebista gaur egunean zekarpen egiten dion Euskal Iztungoari. Baina Euskal Telebista sortu zelarik, lehenengo katea, zen zeuden kateen artean bat, erena, nola baita esatearen, kopuruetan. Gaur egunean, ez dakit zenbat katea dagoen, gainera, baliabide eta erakargarritasun maila altuagoko kontuak edukiak eskaintzen dituztenak. Behar bat ezin gara hor lehiatu, baina bai tokian tokiko edabideetan behar besteko bitartekoak eman ez da hori modu irekian planteatzen baldin badugu. Hau da, gure arnasuneak trinkotzeko baita ere pentsatu baitu formula zentzu diren etorkizunean. Zuk zerbait, eranzteko? Zuk, eneko? Bueno, nik galderatxo bat banun errex esan dituzu gauza asko, baina ze mantra behar dugu hemen euskarara erakartzeko, ze nik ustete mantra bat beharko deula. Nik uste dut, diagnostiko bat egiten dugunean, izan ditu inoiz konturatu zaretan. Baina nik urtero, euskararen nazioarteko egun aurreratzen delarik, euskararen egoerari buruzko azterketa, ni nago, euskararen inguruan, egoera aldatuko autoanetik bestera. Gure zerak gora berak izango ditu, lehen uste dut, Iorabasok ere zera azaldu duenean halako olatu batzuk eta azaltzen ziren hor, gurea ez da kontinuum bat. Gurea izan da, lantzeamein zabaldu da, euskararen eremua, beste hainbatetan, askotariko arrazoiengatik murriztu da, gaur egungo realitatea ez da bera gainera, eta uste hori importantea lotaz jabetzea leku batean edo bestean, ez Euskal Autonomia Erkidegoan ere. Eta askotan hitz egiten dugunen orokorrean euskara zen horako bilakaera izan duen, eta baikorrak eta bestelakoak, horrek esan nahi duena da, nire ustez, ondo fokalizatu behar ditugula politika publikoak eta politika sozialak, ze behar bada ondarrorako zera balio duenak, ez dugu balio agurainerako edo gazteizerako eta zer esanik ez Maulirako edo Lizarrarako. Badoko ohitura gauzak orokortzeko. Orduan, erakargarri, uste dut erakargarri maritxukula mezuak. Uste dut urbildu behar dugula gaur egungo jendeak, gure herritarrek,
zer bizi duten, nola pentsatzen duten euskararekiko. Eta ze helduleku izan dezakete momentu jakin batean, 80ko hamarkadan eta 70ko hamarkadan jende batek, euskara nire familian dauzkat, Valentziatik etorritakoak, euskararik ez egitenak. Baina aleginak eta bi egin zituzten egoren seme alabek euskara ikas ezaten, non eta Barakaldo batean. Aldekotasunik ez zegoenean apenas. Orduan, behar bada horren inguruan pentsatu beharko genuke gehiago, eta ez honen bezaz pentsatu, bueno, aizu, euskararen kontua konponduko dugu, eman dezagun, nire ustez importantea da hasteko, lehen aipatu den horretan. Behar dugu, herri akordio berri bat egin behar dugu, berrosatu behar dugu euskararen inguruan. Eta herri akordio hori izan behar du, funtzionatzekotan, askotarikoa. Eta hor, ikusi marko ditugu bakoitzaren mugak zeintzu diren, eta bakoitzaren marra berdeak ere zeintzu izan daitezken. Zeintzuk izan daitezken adostasunerako bideak, euskararen gaian aurrera bidea eskaini dezaketenak. Eta horretan jarri baritugu uste dut indarrak jartzen duguna baino gehiago. Bai, nik uste dut hizkuntza bat izan behar dela, eta nola egin erakargarri, ez? Aztertu beharko litzateke serio zerk egin zuen duela 30 urte, 40 urte kanpotik etorritako hainbeste jendek euskaraz ikasteko erabaki hartu izana, ez? Aipatu dituzun kasu horiek adibidez, bueno, nik uste bazela hor tentsio bat, mugimendu indartsu bat, proiektu bat, gauza asko, ez? Baina nik uste dut hizkuntza bat lehen aipatu da lana eta abar, ez? Ongi, baina nik uste dut hizkuntza bizitzeko hizkuntza bat, komunitate, hau da, hizkuntza baldin bada lanerako ezinbestekoa da lan hizkuntza bihurtzea, bestela ikasketak egin eta gero bizi soziala eta bizi profesionala ez bada euskaraz egiten, hor galtzen da. Lanerako baldin bada motibazio bakarra, baita ere muga batzuk izan ditzake. Azken hizkuntza izan behar da biziguneak sortu behar dira, hizkuntza horren biziguneak, eta nik uste hori oroz gainetik, aisialdi eta kulturatik eta pasatzen dela, ez? Eta hor, guk badugu euskal kulturan indargune bat, ez dugu irabaziko YouTube kanalaren aurka, YouTube kanalean ez dugu lortuko lehiatzea, baina bai egietan egiten den kultura egitar hori parte hartzailea jendea, eta hortik orain kanpotik datozen jende horiek guztiak ere gure komunitatera biltzeko da, gurekin bizi, gurekin partekatu momentu atseginak, ez? Lana izan daiteke atsegina, baina denentzat ez, eta lan guztiak ez. Baina behintzat bizitza sozial hori eta hor euskal kulturak oraindik badu praktika eta indargunea jende asko erakartzeko. Neko hori zera entzuna, bai, nik uste dut hor herri kulturak baduela erakartzeko aukera handi bat, batez komunitatea sortzen duelakoz, eta hor gozamenarekin eta sortzen direlakoz harreman sareak, ez da, hor badugu aukeretako bat, ez da. Lehen esan dute oso hitza handiak dira, ez da, herri proiektu ilusionagarri bat, eta hor nolabait mundu hobe baten alde sentitzen diren horiek ikusten baldin badute euskaratik eta hori dela bilatzen dena, praktika berentzaleagoak, benetan aniztasunean oinarritutakoak eta modu irekien planteatutak, hor egon daiteke aukera bat, hemen izanen dira aukera batzuk probatu eta ikusi ez da, eta gero ikusgarritasuna nire bat, nik esateako Iruñera joanen naiz, eta gogoan du laba sortzeko prozesuan hasi ginenean, eta nari etorri txizkianean planteatzen, hau eitera goaz, ikusi non Gazteluko plazan, orduan bai,
orduan ikusiko gaituzte ere, ezta? Eta, bueno, pues jakin behar dugu ere aukera horiek ere probesten, gizartean gero eta presentzia eta ikusgarritasuna handiagoa ere irabasteko eta proposamenak nolabait egin ahal izateko, ezta? Uste denbora aurrea dijola. Azken galderatxo bat herri akordio askotarikoa aipatu duzue. Horrekin batera esango nuke euskararen inguruan dauzkaun egiturek ere beharko luketela koordinazio bat. Orduan galdera da zen neurritan dira monolitikoak edo eta zen neurritan koordinatu beharko lirateke, horrek nora eramango gaitu, ezta? Badago modurik dena koordinatzeko, Euskaltzaindia ote da? Horiek koordinatuko dituna? Hortxe galdera. Aipatu dituzu, bueno, ez dituzu aipatu idatzita zen, hainbat eragile daude, hau da, egia akordio bat aipatzen dugunean, batzutan etortzen zaigu burura edo izan behar den alderdi politikoen arteko akordioa edo dabiltzan eragile guztien arteko akordio, zer bi akordio mota desberdin, eta uste dut bat dela gehiago instituzionala eta bestea egintza den hitza edo, baina, bueno, instituzionala ez dena, ez? Akordioak behar dira, nik uste dut, bi aldetan, baina instituzionala ez den horretan ere dagoen talde andana eta ikuspegi batzuk bat datoz, beste batzuk ez, hor ere akordioak ere hortik herri osoaren arteko akordio bat behar da. Instituzioek lideratu behar dute, behar bai, ez dakit, baina behintzat akordioa zabaltasunaz ari baldin bagara, nik akordio zabala ideologikoki baino gehiago ikusten dut zerbaitetan ari diren milaka eta milaka pertsona horiek guztien arteko elkarrizketa bat eta momentu batean elkar ulertze, koordinazio eta bakoitzaren berezitasunak eta bakoitzaren ikuspegiak eta iritziak aintzat hartuta, ez? Nik uste dut, garrantzitsua dela prozesua bera aurrera ematea. Horretarako behar da prozesu horretan parte hartzaketen eragile guztien borondateak. Lehen esan dut, hegemonia terminoetan planteatzen baldin bada kontua, hau da, abertzale, ez abertzale, eta abertzaleen artean norgehiagoka indartzeko dinamika batean kokatzen baldin bagara, akordio horrek ez du merezi. Garbi diut, ez du merezi. Ez du merezi indarrak xahutzea, etorkizunik ez daukan gauza batean. Uste dut, horregatik iruditzen zait, pixkat, iritsikaren puntura iritsita, eta esaten duenean aukerak dauzkagula, uste dut nahiko azterketa, ikerketa, hausnarketa, enfin, dauzkagula. Nire impresio da alderdi abertzaleak izan behar dutela koherenteak etxe barruan, eta izan behar dutela horrezaz gainera eskuzabalak etxetik kanpora. Eta saiatu behar dugula denon artean ikusten zeintzuk izan daitezkeen estekadurak. Aurrera bide bat eskaini dezaketenak. Euskara bilakatzen baldin badugu, norgehiagoka horretan ikuspegi taktiko batetik ikusita, boto edo erakina ahalmen gehiago nork izango, uste dut horrek bide laburra daukala. Eta akordioa behar ditu geruza diferenteak, bai maila politikoan, maila instituzionalean, maila sozialean, eta akordioa ezin da izan konbintzituen artekoa. Ezin da izan euskaltzaleen artekoa bakarrik. Ezin da izan herri honetako zati baten akordioa. Ez baditu kontuan hartzen, besteak beste, oso denbora laburrean, 20 urteko epea izango da, 25 urte. Izango dugu gure artean, seguru asko biztanleriaren zati esanguratsu bat, ez txikia, gainera gaztena izango dena, gainera ugalkortasun tasarik altuena izango duena, gazteena, dinamikoena. Horiek ere bilagatzen ez baldin baditugu, euskararen biziberritzearen protagonista, ez daukagu aurrera biderik. Orduan, hemen behar dugu
inoiz baino gehiago, irekitasunez, ausardiaz, baina irekitasunez planteatu dinamika sozial eta gauzak egiteko beste modu bat. Eta importantena ez da nire ustez nork eramaten duen prozesu hori. Ze prozesu hori kolektiboa izan behar du. Baina oso garbi egon behar du kolektiboa izateko ere, nora egin nahi dugun jauzi. Ez dut ekarpen handiagorik, nahiko bat nator uste dut prozesuak garrantzi handia duela, konpartitua izan behar duela, eta gizartean kokatua egon behar duela. Beraz, bat nator egintzen esan den gehienarekin. Bueno, honen bestez bukatutzat eman beharko dugu, galdera txanda izango da, bakarren bate baldin badu. Kao, dena. Ausardiaz, irekitasunez, eta koherentziaz, Ramon. Eta koherentzia importantea da, lehen ibili gara, adibidez, hedabideen inguruan, justo aurreko urtean hemen egon ginenean, Joni planteatu, dokumentatu nion, geratu zen, hedabideak daukagu ETB ezin du konpetitu beste katekin, eta daukagu ETB biren funtzioa jendea euskararen mundura erakartzea zen, gaur egun aurrekontu potente bat daukana, eta ez dira nire hitzak, Ramon Labayenen aldira, berak esaten zuen. Zertako sortu genuen ETB bi. Bueno, nik ez, gaztean nintzen. Eta hori, beti sortu, gauza batzuk ere, laga beharko ditugu albo batean, kendu beharko ditugu. Hemen irakasle batek aipatu du, irakasleekin zenolako arazo bat dituzten irakasleen eskolekin. Ondino, ez dugu planteatu azterketak edo posaketak euskara hutzean egin behar direla. Deredoan arituko gara. Hori gure esku dago. ETB-ren baliabideak arnazgunetako edabidetara bideratzea gure esku dago. Igual, danok diagnosian ados bagaude, igual da momentua, eta zuek zirazki danok, edo gehienok pasatzen duzue oso trantze estua ITV-era joan behar duzuenean, hai kinukariak, hai galgak, hai luz argiak eta zelan ibiliko diren. Igual, bada momentua gure ITV propioa markatzeko eta gure agintaria izateko. Eske, hau, pasatu behar da, edo bestela, ez da sartzeko zera horretan, ez da sartzean marko horretan. Eta horretan berdin dit ze alderdi den. Ze alderdi edo ze abertzale edo eskerrekoa, eskuinekoa berdin dit. Horretan danak sartu behar dira. Eta hor ITV edo dena delako horretan euskalgintza osoa egon behar da. Nik benetan ikusi nuenean zapatuko mugimendu hori postu nintzen pilo bat, azkenean hortik lortu alda kohesioako behar duguna, eta nik hori ikusten dut, eta hemen, politikan edo hizkuntza politiketan ibi zabitzatenok edo ibi zaretenok baduzue zer esan, baina, nik uste dut hori dela klabea, bai? Azkenean, mugimendu, diskurtso bat, edo mezu bat, esan duzu, mezu ilusionagarri bat balin badugu, koherente izan behar dela, bai? Eta horretan, pragmatikoa gara, eta, ere zu bezain pragmatikoa nahiz, Ramon, eta uste dut eskura dugula hori, Baitu, gainera Australiara ergan ikusten dudanez. Ni, sarritan, entzuten duenean, eske integratzeko euskara behar dute migratzaileek. Eta askotan migratzaileek behar dutena hasteko bizi, eta gaztelania ez daukatenak, asko, behar dutena da gaztelania ikasi integratzeko. Hori da realidadea. Hau da, ze
plano beren jartzen balima ditugu, migratzaileak non bizi diren, eta euskararen kontzentrazio eremu altuak non dauden, ikusiko dugu, errealitateak direla bi mundu, askotan gure desirak eta gure ustezko pertzepzioak 18 nituenean neureak ziren bezala. Ni pentsatzen egun guztia bizitzera euskara normaltasunez, genia ondarroan euskara bizi nintzen, aisialdian, eskolan, ikastolan, eta oso gutxitan joaten nintzen Bilbora, pentsa, gara egunean, ja mundu guztia mugitzen aldeko batetik bestera, nire pertzepzioa eta realitatea, eta joan nintzenean Bilbora, nire mundua erori egin zen. Hemen bizi da jende gehiena, eta hemen euskararen presentzia hutsaren urrengoa da. Zergatik esan zuen Aristik. Bilbo irabazi behar zela, Bilbo ez Bilbo hartuta baizik, eta hiriak irabazi behar zela euskararako. Baina irabazi izateko zergatik direlako motore ekonomikoa, instituzionala, en fin. Hori ez da oraingo asuntua. Liberalismoaren sasoian, eta karlismoaren sasoian ere, izan ziren inguru horretan ere eztabaidak. Saiot, erakargarri bilakatzeko egin behar duguna da oso ondo pentsatu, ze orain arte egin dugunak ekarri gaituen tokire, eta asko egin dugu eta asko lortu dugu, hori ez dezagun gutxietxi, baina honek behar du indar berritze handi bat, eta honek eskatzen duena da ikustea sekulako aukera dauzkagula 80ko hamarkadan ez geneukan administrazio publikoan, herri irakundetan, ez geneukan gizarte bizitzan gara egunean daukagun egiturarik. Beraz, sekulako aukera dauzkagu. Kontua da, sinistu egin behar dugula, alkarrekin egin behar dugula etorkizunean bide berri bat. Eta globalizazio askotan eta Frantziari buruz eta alako kontu hitz egiten denean, globalizazioa baina berarekin ekarriko du beste fenomeno bat, gero eta gehiago indartuko duena. Eta hizkuntza hegemonikoak izango dira geroz eta hegemonikoagoak. Eta gaur egunean lehia sortzen ari da hizkuntza hegemonikoen artean ere, eta artean frantsesaren eta ingelesaren artean. Eta horrek berarekin dakarrena da, izan dituzten zirrikitu apurroiek ere, izteko joera gaztelaniaren kasuan, frantsesaren kasuan eta bestelakoen kasuan. Ari direlako barrutik nola edo ala, ura nola kendu, hain zuzen ere beste hizkuntza nagusiagoen aurrean, nolabait bizitzen jarraitzeko sasuntsu, espazioak irabaziz eta nor izanez. Horrek zer pentsatu eman behar digu, hori ez da gertatuko dena 20, 30, 40 urte barru. Zer egin behar du adimen artifizialaren inguruan? Eztabaida daukagu eta azkara bordatzen ari. Aurreko batean ateratzen azterketa bat. Egileek, euren diru sarrerak, eguneko eren batean murriztuko direla, etorkizun hurbilean adimen artifiziala tarteko dela. Hori hizkuntza eta kultura txiki batentzat sekulakoa da. Imaginatu gaur egunean ezinean dabiltzan kulturgileek, zebestalakoek, 10, 20 urte barru zei egoera izan dezaken eta horretzen nolako ondorioak ekar ditzaken hizkuntza eta kultura txiki batentzako. Baina orain da sasoian izan ezkero, teknologoen, kulturgileen eta bestelakoen artean akordio bat egiteko hori ganoraz abordatu alizateko. Gero ja ez dako arremediorik. Ja, bukatzera goaz, pentsatzen dut ja guztiok ere konzentrazioa galdu xamarra dugula, ja luze egin zaigula, eta eskerrak eman nahi dizkiot lehenik hemendik Sabino Arana Fundazioari, nik uste dut lehen ez dakit Andresek esan duen edo ja tradizioa bihurtu zaigula olako jardunaldi bat egiteko
sustapenaren, euskararen sustapenaren inguruan elkarrekin antolatzeko eta hori hemen emateko. Beraz, eskerrik asko eta espero dut aurrera begira ere horretan segituko dugula. Nola ez, eskerrak etorri zareten guziei eta baita hemen maietan edo moderatzaile gise aritu zareten guziei ere. Ni bereziki gaur nik uste dut neurri batean kakotxarte jarriko dut Izarra Iñaki Jurrebaso genuela eta bere horrengatik izan du gainera uste dut denbora gehiago bere tesia azaltzeko, naiz eta ez bere osotasunean azaldu ahal izan ordu terdiz, ez baita alperrikako olako liburukote mardula, ez da? Nik uste dut zerbait irabazia duzula dagoeneko, eta guziok dugula zerbait irabazia liburu horrekin. Ja, ikusi da, oihartzuna baduela jende artean liburu horrek. Ezagutu gabe oraindik, baina zerbait aritu dugu guziok edo entzun dugu zerbait. Okerrez banago, bueno, okerrez ez nago oker, badakit, Gipuzkoako bertsolari txapelketan finalean aipatu zuten liburua. Beraz, jendea, esan dezagun, jende asko horren esperoan edo dagoela. Orain gelditzen zaigun lana, gaur hemen aurkezpen bat entzun dugu, eta gero parte hartu duzuen besteen iritzia ere, bai zuen iritziek eta ikuspegiak, baina nik uste dut hor daukagula gero. Liburua, batzuk behar bada osorik irakurriko dute, beste batzuk parte bat, baina hor dugu egiteko bat horren inguruan aritzeko eta esker mila zuri ere Iñaki lan martul horregatik. Bukatzeko eta ez nuke nahi etzirik edo etzipenez joan gaitezen hemendik. Galdera eginda aurrera ala atzera goaz, ja galdera egite gutxak ja zerbait adierazten digu. Esaten digu aurrera tipi-tapa sendo ez goazela. Hori garbi dago, baina bai ematen digu gogo eta egin behar dugu, hasi behar dugu honen inguruan hitz egiten, horretarako bai, nik uste galderak balio duela, eta bai Iñakik eta bai beste batzuk gero esan duzue, Iñakik esan du berezko joera maldan beiti joatea dugula. Hemendik 30 urtera hau ez dugu irauliko, aldaketak egiten ditukun aldaketak eginda ere, irauli ez dugu eginen. Baina aldi berean etzipenean ere zer ortzoko nik uste dut beste bi gauza ere azpimarratu direla. Bata da egindakoak balio izan duela, orain arte egindako horrek batzutan zalantzan jartzen dugu hori, eta nik uste dut azpimarratu duzuela, batek baino gehiagok egindako horrek asko balio izan duela. Gauden egoeran gaudela, egin dugulako zerbait. Egitea importantea dela, esan dugu. Eta bigarren bat aurrera egin nahi hori ere azpimarratu da. Beraz, nahia badago aurrera egiteko eta ikusi dugu gainera egin dugunak balio izan duela. Orduan nik animatu guziei Iñakiren lan hori irakurtzera, bakoitzak alduen neurrian eta ikusten duen, egokien ikusten duen moduan, eta bestaldetik segi dezagun aurrera eta segi dezagun ekintzaile izaten. Eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko Sagrario, nien hau gehiago luzatzen, bakarrik eskerrak emotea, bai Sagrario zuei, Euskaltzaindiari eta gaur etorrizarien guztiei eta ponentei ere eskerrik asko. Gabon zoriontsuak izan eta orain gonbidatuta zaudete hemen kanpoan zerbait hartzera eta pizka bat gehiago hitz egitera. Eskerrik asko,